oso daukagulako zain, eta Patxi bestalde Atarrabian egunon bioi. Egunon. Bai, egunon. Tira Alonso, zurekin hasiko gara, konta eguzu, non zauden, orentxe bertan, ausartuko nintzateke esatera, nola baite, odeitzu izango dela zuen inguruan, baina hoxe, esaidazu, orentxe bertan, nola ikustezu girua eta temperatura kontuak? Ja nahiko argituta, 5 grado, euri egin du gauean, eta esaten duzun bezala dana estalita. Patxi, Atarrabian... Berriro negua etorri da. Zea maizen abesti kontrakoa. Bai, ez da? Hori da. Eta, Patxi, konta eguzu, sumatzen da egunotan goizean goiz hotz gehiago egiten dula Atarrabien guruan, adibidez azkeneko egunetan baino, edo nola ari zarazu ikusten? Bai, egun argitzean nahiko freskoa izaten da giroa. Gaurkoa, 5 gradutan da temperatura, zeru zapaia lainotuta, eta euria ari du. Euria, Beitu, ona momentuz etzaigu euria iritsi. Hemen ari du orain, bai. Eta, aizea ipar mende batetik indartxu jotzen du, nahiko zaka, eta, giro desatxekina. Ados, eta Alonso berriz ere zerara begira, Legazpira begira. Beitu, kontua zuekin batera, ze gaur eguraldira begira esango nuke, askorik ez dagoela aipatzeko, eta hobeto esan da, Alonso, Legazpira begira jarri baino lehen, zuekin seinaletxo bat partekatu nahi dut. Hoxe, orentxe bertan, Euskaren alde korrika egiten ari direla, bakizuen undagoen korrika orentxe bertan? Besteanik esango dizuet, Atzo sartuzkan Bizkaian, ez da? Bai, eta Bizkaian dabiltza orentxe bertan, Bakion ikusten ditugu, esango nuke ja, Bakiotik ateratzen, lekuko orentxertan ari elkartea, eta esango nuke, baita ere, orentxertan esan dizuet, Marta, Txori, Andran, alkartea, hori da, partekatzen ari direla. Alonso, Patxi, zuek ari zarete jarraitzen korrika, lehenik eta behin, galetu nahi zuet, zuzeneko seinale hori jarraitzen ari zareten, ze nik aitortu behizuet, engantxatu nahi zela, aste honetan ari naiz gure eguraldiko tertuliakide guztiekin, korrikarenak aipatzen, eta hoxe, lehenik eta behin, zuekin partekatu nahi dute, pasatzen ditu hemen orduak ikusten nola jendea debilen gora eta bera, pixkat, erokeri edo eromen kolektiboa da korrika, ez duzu uste? Da fenomeno bat, korrika jendetsu eta gaztetu pasatu da hemendik eta Atarrabiatik, eta jarretzen dugu zuzten teknologiaren aurrerapenak hori dakar, eta da gozada bat momentuan edozein tokiak dela, handuzu korrika nahi duzun erako hori. Hala da bai. Alonso, aitortu behar dizut, ez dakitela aurten Legazpitik pasatu ote den korrika. Ez da pasatzen, eta niretza moskeo handia da. Ados, Alonso, bai, eman mikrofonoa daukazu, nahiz errateko mikrofonoa, aekakoei, bidali beharreko mezuak bidaltzeko. Aserre zaude, edo moskeatuta zaude, ez delako aurten korrika Legazpitik pasa. Legazpi bada herri handi bat, ulertze dut zura serrea. Bai, zeren azkenean udalak ere erosi du, Legazpiko udalak adibidez, erosi izan du kilometro bat urretxun. Eta ez dakit, inbeste denboratan ematen du, atzo ikusi genuen bezala Donosti 4 ordu bueltak ematen, eta Legazpitik, adibidez, egiten da, 40 minututan buelta, lehen beste urte batzuetan, Oñatitik urretxura, edo urretxetik Legazpira pasatzen, eta ez da pasatzen. Eta, nik uste dut, herria nahiko Euskararen aldekoa dala, eta ez pasatzea, niri memoskea, bai. Ulertzen zaitut, erabat, Alonso, benetan, gogorra izaten delako, gure herritik igarotzen ez denean korrika. Egia esan,
Legazpi bada, tamaina handiko herria, herri euskalduna baita ere ein handi batean, baina badakizu ez zaila izaten dala beti herri guztiak sartzea, ez sartzea komirek izaten dituzte antolatzaileek baita ere, baina beitu, hartuko dizute mezuaz, egia da batzuetan, nik ulertu dezaket herri batzuk kanpoan gelditu behar izatea, baina kaso, leku batzuetan, batez ere hiriburuetan, 4 ordu ematea, bueltaka, eta beste leku batzuetan, igaru ere ez egitea, mingarria suerta daiteke, korrikari gabe geratzen diren herritar horientzako. Patxi, zuk adibidez, hoxe Atarrabian korrika egiteko aukera izan zenuen, eta pentsatzen dut Atarrabia beti hor badugu, gune periferikotan bizi garenok badugu abantaile bat, ni adibidez, horeretan bizi naiz, orentxe hartan, Pasaitarra naiz, eta batzutan oso ordu txikitan, tarte laburrez, baina Donostitik gertu egoteak zer ematen dugu. Korrika beti, edo ia beti bertatik igarotzen dela, eta pentsatu dut Atarrabian antzeko izango dela, ez, Patxi? Bai, alde hortatik ongi zainduta gaude. Iruin herria korrika zeharkatzen du Iruin herri osoa, eta bueno, gozada bada, jende piloa, eta, bueno, giro aparta, eta bai, alde horretatik inorako kexerik, hemendikan. Lagunok, Patxi, Alonso, jada iaia zazpiaketa orden ditugu, aurrera egin behar dugu, baina beitu, Alonso, berriz ere, zabalduko dugu mezu hori korrikaren antolatzaileei urrengo ediziorako sikiera, kontuan har dezatela Legazpi aurten kanpo gelditu dela. Baina Alonso, txamponaren beste aldean ere esango dizut, aurreko edizioan Legazpitik pasazan korrika? Bai, beste urte batzuetan, nik korrika egin dut, gaueko orduetan, gainera atletismo nibilitakoa naiz, eta gaueko ordu bi irurak aldera, eta oinatitik urritxura pasatu da. Badela, azukarte gogorra. Korrika egin dutan, eta gauetan. Ez duen zalantzarik, zuk ordu txikitan ere bat egingo zenunik korrikarekin, baina Alonso, badira zuek baino okerrago egon direnak, aurten Atarratzetik abiatu delako korrika 40 urte etzela bertatik pasatzen. Ez daitezela pasa beste 40 urte bertatik pasarte, eta aurrengo ediziorako Legazpin ikusten zaitugun hor aurrean, lekukoarekin zergatik ez. Baina hoxe, Patxi, Alonso, dagoeneko 7:16 minutu, aurrera egin behar dugu, baina mila esker, beti bezala, ostegunero lez gurekin egoteagatik, datorren astean gehiago tobe, ados? Datorren astean, bai, agur. Ongi zan. Agur, ateka. Baina urrengo astean dau? Ez, barkatu. Barkatu, Alonso, eskerrak zugu horak erriazela ez, datorren aste arte ez. 3 aste barru edo hitz egingo dugu, barkana zazue. 3, bale. Bai, oporrak tokatzea izkizu zuei ere, aste santua dator, gero Pazko astea, gozatu oporrez, Alonso, Patxi, eta bueltan izango gara, bale? Bale, eskerrik asko. Bale, zuei ere, venga. Informazioaren aria, naiz irratia. Goitzeko 7:17 minutu ditugunean entzuleok geure buruak Karibean kokatuko ditugu. Donald Trumpek agindu eta indartutako setio energetikoaren testuinguruan ekintzaile internazionalistez osaturiko lehen eskifaiak heldu direlako Kubara. Arlo materialean ezinbesteko duten laguntza humanitarioa eraman dute uhartera, eta arlo politikotik mezu argi bat estatu batuetako administrazioarentzat. Babes internazionalista jasotzen jarraituko duela Kubako iraultzak. Me vienen a convidar a arrepentirme. Me vienen a convidar a que no pierda. Me vienen a convidar a indefinirme. Euskadi-Kuba elkarteko Jose Manzaneda izan da uhartean nazioarteko ordezkaritza solidario baten baitan. Nuestra Amerika ontzidiko lehen itxasontziaren iritsieraren lekuko izan da. Konboi solidario baten, nazioarteko talde bada,
eta abioiez etorri gara 100 persona Europatik, beste hainbat Amerika Latinatik, eta Estatu Batuetatik etorri dira Labanara 200 pertsona inguru. Eta konboi hori bete da, geroago 3 edo 4 egun geroago, flotilla batekin, hori izan da, etorri da Mexikotik, eta itsasontzi horietan etortzen dira beste 50 pertsona inguru. Iniziatiba hau da Kubak jasaten duen blokeoa salatzeko mundu mailan, eta baita ere ayuda humanitarioa ekartzeko. Egoera oso larria da Kuban, batez ere bere sistema sanitarioan, eta horregaitik ayuda humanitarioen barruan bereziki ekarri ditugu material hospitalarioak, eta hori importantea dala, eguzki panelak ospitaletan ipintzeko batez ere. Manzanedak azalutakoarekin jarraituz, jakinda egoera uneotan muturrekoa dela, baina gobernuak era berean, neurriak hartu dituela, Kuban topatu duen egoeraz galdetu diogu Manzanedari. Trumpen helburua argi dagoela dio. Kuban hondamendi humanitario bat sortu herritarrak muturreraino eraman iraultzaren aurka altxatzeko helburuz. Bai, Donald Trumpen gobernuak nahi duena Kuban badakigu zer den, ezta? Itotze estrategia batekin, azkenean pauperizazio prozesu bat lortzea, uhartean, jendeak ez izateko elikadurarik, botikarik, transporterik, eta beste hainbat gauza bere bizitza normalean. Eta horren ondorioz, gobernuaren aurkako ekintzak egitea. Azken finean, erregimen sozialista edo iraultzaileak porrot egiteko edo botatzeko. Hori izan da historian zehar bere helburua. Horretarako da blokeo ekonomiko finanziero eta komertziala. Horretarako da blokeo petroleroa momentu honetan, eta horretarakoa izan dira 200 piko neurri adizionalak azken 3, 4 edo 5 urteotan. Iranen aurkako gerra betean sartuta dagoen arren, Trumpek ez du aukera galtzen Kuba mehatxatzeko alduen guztietan. Eta bide horria Venezuelan ezagutu dugu. Negoziaziorako eskua luzatu, antza, esku hartze militarraren arriskupean. Bai, inbazio militarra posibilitatea da, benetazko posibilitate bada, eta jendeak badaki. Beste herri batzuetan egin duen moduen, Donald Trumpek negoziatzen ari dala esaten du, eta egun batzuk geroago inbaditu edo eraso militarrak botatzen ditu. Beraz, Kuban badaude ekimen militarrak prestatzeko, defentsa prestatzeko, eta posibilitate reala da. Ez da hipotesi urruna, baizik eta posiblea da. Kubako iraultzaren porrotaz, estatuaren kolapsoaz eta finean, sozialismoak erretarrai dakarzkien bizi baldintzak kaskarrez hitz egiten dute etengabe Kubaren etxaiek. Manzanenak salatu du ordea baldintza horiek Estatu Batuen blokeo ekonomiko eta politikoak sustatzen dituela hain zuzen ere, iraultzak ez ditzan erakutsi bere lorpenak munduan eta bereziki Estatu Batuetan. Kolapso politiko edo kolapso ekonomikoaz hitz egiten dutenean, badakigu zein den helburua, ezta? Azken finean, blokeo ekonomikoak eragin dituen edo lortu dituen eraginak leporatzea gobernuari, Kubako gobernuari eta Kubako iraultzari. Baina oraingo egoera, pauperizazio prozesua, apagoi erraldoiak herrian, eta orokorrean egoera ekonomikoa
ekonomikoak badauka errudun bat. Eta errudun hori da Estatu Batuetako gobernua eta bere estrategia herri bat itotzeko. Blokeo ekonomiko, finanziero eta komertziala. Baina kubatar herriari buruzko hausnarketa bat egiten badugu, pues egia da, jendea oso nekatuta dagoela, iraultzarekiko laguntza edo apoioa ez da orain dela 20 urte bezain handi edo hain indartzu, hori bistakoa da, baina badago herrian, badaude duintasun erreserbak Kubako herriengan, eta nik uste dut erresistentzia erreserba hori izango dala oso importantea, nagusia izango da, etorkizunari begira. Egoera oso latza da, eta Estatu Batuetako gobernuaren apostua hori da, nekea, desesperazioa, azken finean, Kubako herriak bizkarra emateko bere gobernuari eta bere iraultzari. Baina nik ez dut uste lortuko dutenik. Gazarako sumut flotillarekin bezala, Nuestra Amerika ontzidiaren aurka eskuinaren eta trampismoaren propaganda makina aktibatu da, modu basatian bertako ekintzaileak desakreditatuz. Baina horrek erakusten du Manzanedaren arabera, beldurra diotela ekintza internazionalista honi eta ezar lezaken aurrekariari. Bueno, principios, Estatu Batuetako parte hartzaileak, Estatu Batuetatik etorri diren aktivistak, bueltan, Estatu Batuetan, pues, interrogatorio batzuk sufritu dituzte, hori normala da, normalean egiten dute beti, hori aktivismoaren kontra, beldurra sartzeko eta bueno, horrekin batera egonda Estatu Batuetako eta batez ere Floridako edabidetan kanpaina erraldoi bat konboiaren kontra, esan da, bueno, egon garela luxuzko hoteletan, eta bitartean ez dago argirik kalean eta etxeetan, bueno, kriston gezurrak, gobernuak ipini duela dirua guretzat, eta, bueno, gezur biribilak. Eta hori izan da oso gogorra batez ere Miamin, baina, bueno, munduko prentsan agertu dira halako berriak, edo sasi berriak be. Horreratzen dizuago entzuleok, bihar bertan jasoko dugula Manzaneda eta Euskadi Kuba elkarteko beste kiden balorazioa Euskal Herrira bueltatu berritan. Yo me muero como viví. Yo me muero como viví. Jaun Andreok, pilotazaleok, astadilla, punpairez. Ikaragarri gustatzen zat bere estiloa. Maialen Iriarte bezalako politikarik ez da Euskal Herri oson. Ordiziko saioan bota zuen erronka Inigo Aranburuk eta heldu egin dio Maialen Iriartek. Astearte honetan martxoak 31 grabatuko dugu saioa eta naiz irrateko entzulei bertan egoteko aukera eman nahi dizuegu. Aramburu, aurrera! Martxoaren 31an Punpairez saioko 3 atal grabatuko ditugu Donostiako gure estudio nagusian. 4etan Maialen Iriarte eta Inigo Aranbururekin, 5erditan Nerea Aliasekin, eta 7etan Kaka ikuskizunaren sortzaileekin. Punpairez ikuskizunaren grabaketan publiko gisa parte hartu nahi baduzu, idatzi info@naizirratia.eu helbidera edo gure WhatsApp zenbakira. 644 63 299 994. 644 63 299 994. Punpairezen grabaketa, zatoz.
7:28 minutu zabal 10 egun lehioa hausnarketari naiz irratian. Goazen lehenik eta behin gaurko gara eta naizen editorialak dioenarekin. Lehen aldiz 3 Viktor Orban Hungariako lehen ministroak bere herrialdeko hauteskundea galditzake apirilaren 12. Badirudi Europako trumpismoak beranz kotizatzen ari dela Iranen zentzugabekeriaren ostean. Orbanen kontraerasoa bere lurraldetik Ukrainara pasatzen den gasa moztea izan da. Herrialde horri leporatzen baitio Errusiako petrolioa Hungariara iristen den oliobidea saboteatzea. Ezinezko da mundua ulertzen saiatzea ekuazioaren lehen planoan faktore energetikorik gabe gaur egun. Azpiegitura horiek edozein gerratan lehen helburuetako bat direla agerian geratzen da, bai Ukrainan, bai Errusian, baita Gazan edota Hormuzen. Baina hortik biztanleria zibilari eguneroko bizitzarako ezinbesteko erregaia kentzera, eskala jauzi nabarmena dago. Naiz eta garestiagoa izan, Hungaria petrolioa importatzen jarraitzen du Kroaziaren bidez. Ukrainak, ordea, kontsumitzen duen gasaren erdia jasotzen du gaur egun Hungariako mugaren bitartez. Kiefek bere gerra ahaleginari eusteko nahi duen Europako batasunaren mailegu bati betoa jartzea, Orbanek egin duen bezala eztabaidagarri izan daiteke, baina erabaki politikoa da. Biztanleria zibilarentzat ezinbesteko hornidura moztea oso gauza ezberdina da, eta hain zuzen gerrako krimentzat har daiteke. Hala gogorarazi zuen astearte honetan bertan Gurutze Gorriaren nazioarteko batzordeak funtsezko azpiegitura energetikoaren kontrako erasoak orokortu egin direla uhartaraziz. Dinamika horretan kokatzen da halaber, Estatu Batuakek Kubaren kontra aplikatzen duen blokeo kriminala. Kuba ito nahi du une honetan herritarrentzat ezinbesteko azpiegiturak martxan mantentzeko behar duen petroliorik gabe utziz. Zigor kolektibo krudela eta legezkanpokoa. Horniduren blokioak eta azpiegitura energetiko zibilen kontrako erasoak populazio zibilaren aurkakoa dira, Kuban, Ukrainan eta Iranen, baita Errusian edota Katarren ere. Kontrako ekintza eta balizko gerra krimen gisa dokumentatu eta salatu behar dira, eta gogo eta sakona bultzatu dituzte erregai fosilekiko gehiagizko mentekotasunak eragiten duen zaurgarritasunari buruz, herrien subiranotasuna batera ezina baita. Bain zuzen ere nazioartekoak ditugu gaur nabarmenduta beste gai batzuen artean gararen azalean, lerruburua goikaldean, 3 zutabera eta nabarmenduz Iranek erantzun diola beraien arabera Trumpen iruzurra denari beraien proposamen propioarekin besteak beste argi uzten du Iranek ez duela deus partekatzekorik Hormuzen Estatu Batuekin, baina urrats bat harago joan da. Eskatu dutelako Hormuzeko subiranotasuna irandarra bezala onartzea, baina gogora dezagun Hormuzeko itxasartearen beste aldean Arabiar Emirerri Batuak eta Oman daudela. Ikusteke noragatzen den exigentzia hau. Baina, barkadidazue, Mikel Zubimendi lankideak gaur idatzi duen analisi ere, gomendatu nahi dizuegu, Estatu Batuek abiatu dituzten gurutzada hoiei begira jarri direlako eta gurutzada deitzen die, aztertzen duelako baitaren nola muturreko kristautasunak zehazki evangelismoak sekulako eragina duen Donald Trumpen administrazioarengan. Israelen jokatzen duten papera ere hortik uler liteke. Baita ere, aipatzea, 5 itsasontzi ondarroan daudela geldirik, alturakoak 5 ere zer dela eta, gerra honek eragin duen gasolearen prezioaren gorakada dela eta. Oinara joaten baldin bazarete, Unai Laso eta Jonander Albizu ikusiko dituzue, elkarrezetatu dituzte eta garan, eta baitaren abarmenduta gaur helduko dela eztabaidara osoko bilkuran Hondarribiko 2. berdintasun udal plana. Gaur ez dugu berriaren azalik esku artean, hortaz, salto egingo dugu zuzenean Bizkaira deiaren eskutik eta lehenik eta ben argazkia nahi dugu bertan nabarmendu, lehenxeago azuzegulako esatean, baina gararen argazkian gaur ikusi dezakezuena da, korrikan Gipuzkoako kostaldean zehar, errepidetik eta albo batera dutela Kantauri itsasoa. Hori Gipuzkoan atzo ibilizelako korrika Gipuzkoako kostaldean zehar eta deian gaur Bizkairako sarrera aukeratu dute argazkirako, argazki zinez polita, Ondarroatik sartu baitzen atzo korrika Bizkaian eta erantzuna beste behin ere ondarrotarren artean aparta milaka lagun batu ziren eta iluntzean korrikari ongi etorria emateko eta korrikarekin baita ere
urratsak partekatzeko. Baina lerroburua degarria gaur deian diotelako EAJak kanporatzeekin erantzungo diela matxismo eta gorroto kasuei. Alegia, sexu erasoen aurrean kanporatzea, pertsona hoien kanporatzea azertuko dutela, beti ere noski atzerritar jatorrikoak direnean. Eta baitere arlo fiskalikoak topatuko dituzue gaur azal honen deiaren oinean, eta besteak beste nabarmentzen dute Bizkaiko Foru Aldundiak ezoiko neurriak eta laguntzak aktibatuko dituela Irango gerrak ekarritako ziurgabetasun ekonomikoaren aurrean. Noticias de Gipuzkoan, korrika, baitere gaur, 5 betara doan argazki batean, eta lerroburuarekin euskaraz gainera. Korrika ekialdetik mendebaldera diote eta zehazki Donostiako irudietako bat aukeratu dute. Euripean izan da ere milaka lagun batu baitziren korrikarekin bat egiteko Donostian, eta batzuek aukera izan zuten anuetan bertan ere sartzeko. Kezkagarriagoa honako lerroburu hau, izan ere pobreza tasa Euskal Autonomia Erkidegoan 6,1 igo da azken urtean, eta bereziki inflazioaren gorakadagatik izan da hori. Baitere Joseba Noboa elkarrezatu dutela baieztatu behar dizuegu, hain zuzen ere Amaia Zabarteren bikotekidea, haren aurkako beraiek eskatutako epaiketa bertan bera gelditu ostean, epaiak esan ostean ezin dela zehaztu nork egin zuen Zabartek buruan jaso zuen foan pilotakadaren tiroa, ez da ere ezin dela zehaztu irudiak neko argiak diren arren polizia batek ostiko eman zionik lurrean zegoenean. Nafarroara goaz, Diario Notiziasen eskutik, baitere nabarmentzea Notizias taldeko egunkari guztetan gaur dakartza dela Unai Laso eta Jonander Albizuri egindako elkarrez eta igandeko finalaren atariko, baina Oteiza eta Basterretxearen inguruan hitz egin behar dizuegu Diario Notizias ekin, zergatik? Hain zuzen ere, erakusketa berri bat jarri dutelako martxan Alzuzan, eta horri begirakoa da Diario Notiziasen ikusiko duzuen argazkia. Baitaren abarmenduta Amatxo eta Gatza tabernek irabazi dutela pintxoaren asteko garaikurra. Eta albiste bera, baina argazki handiago batekin Diario de Navarran bi taberna hauek irabazi dutela aurtengo pintxoaren asteko sari nagusia. Ekonomiara begirakoa lerroburua ordea nabarmenduz erregai litroa, gutxi gora bera bataz beste 16 eta 23 sentimo gutxiago balio dituela Espainiako gobernuak ezarritako bezaren murrizketa dela eta. Elkorrerekin aurrera eginez gaur bereziki Elkorreoko Bizkaiko edizioan topatuko duzuen argazkira begira jarri gara, bertan Noelia Castillo gaztea duzuelako 25 urtekoa eta gaur eutanasia jasoko duena. 2 urtez egon bare izan du epaiketetan bere aitarekin garaian, bere buruaz beste egiten saiatu zenean, elbarri geratu zen eta duintasunez bere bizitzarekin amaitzea erabaki zuen. Bide luze baten ostean, eskubide hori gauzatu ahalko du. Bat egiten dute Elkorreko bi edizioek lerroburu nagusian, kasu honetan esateko Iranek nolabait uko egin diola Trumpen planari gerra eteteko eta inbasio baterako prestatzen ari dela antza. Diario Baskorekin gaur aztertu nahi duguna, bereziki argazkia da 5 betara doana, eta bertan, Albert Einsteinen estatua bat ikusi ezakezue, eserita banku batean. Akaso Eureka museoan egon bazarete ezagutuko duzue. Kontua da, Kutxabank edo Kutxa Fundazioako beto esan da, erabaki duela Donostiako Zientzia Museoa Eureka istea ekainetik aurrera. 6:27 minutu entzuleoko naino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Mundu apatxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larun batero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8, 1000 leiho zabalik. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2.
Gasteiz eta Arabako lautada 91,5.5. Donosti aldea 93,8.8. Gernika 90,6.7. Leitza 90,5.1. Bortziriak 103.1. Urola 90,11.8. Goierri 102.2. Legazpi 94,6. Piztu eta entzun naiz irratia. Batzuetan, egun bakar batean, bizitza oso bat igarotzen da. Informazioaren ariaren iluntzeko edizioan, egun amaitu aurretik jakin beharrekoak jasotzen ditugu. Astelehenetik ostiralera iluntzeko 8:00 informazioaren ariaren 3. edizioa. Naiz irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Santa Grazitikan Zarra Kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zergar euskara beraz bagara Maixux eta Erramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Korrika, arranduaren egaldia lumadi berriaz. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera, larruzera ikitako... 7:40 minutu, korrika 2080 kilometroan daukagu, eta Meñakatik, Uribe aldetik daukagu ointxe bertan, korrika lagunok. Neure ondoan Iker Gurrutxaga lankidea, barrezatzak izagatik, egun hon Iker? Egun hon, geografikoki mungialdea delako. Jartzen ari da mungialdea Uribe Butro, eta lehen ere esan duzu Bakio goizean esan duzu Uribe Kosta dela, eta ez da Uribe Kosta. Ez da Uribe Kosta? Ez da Uribe Kosta. Gauza mungialdeak barne biltzen duela Uribe Kosta, esango dugu azpi eskualde moduan dela Uribe Kosta. Baina Uribekoeko ale ikuste dute baita ere? Bai. Uribe Kosta esango dugu mendebalderago dago. Barkatuko naute. Ez, lasai. Oso nahasgarri jartzen dituzte askotan, kilometroak eta jartzerakoan. Bakizuen Meñakako bakizuen ordan gainera. Bai, Miguel Ángel Lotina, beti beratazo datzen ez. Baita ere agurtzea, pegi lekueno lankidea. Pegi gaur lan gutxi ez, oikoan gitzaude hemen, eta gaur bai. Ara. Ui, ez gaur betiko martxan hemen. Eraginkorrago? Hori da, eraginkorrago. Bueno, ezberdintasuna da, gaurko elkarrizketa nagusia grabatua dela. Akaso hori izango da. Horrek esan nahi du beste tarten ematen, ordu gehiago egin dituzula lan. Ez, itxaso lehonek grabatu. Vale, bueno, ni zuri hemen eskuat botara ian eta laguntu. Ez, gardentasuna. Sincericidio. Hori da. Tira, edozein kasutan, baita gurtuko ditugu, Garazi Castaño eta Zabala Badiola, gure korrikaren korrespontxalak esango dugu, egun hon bioi. Kaixo! Garazi, Zaloa, ongiru ditzen bazaizue, joango gara zuzenean lehenik eta behin Ikerren abesti proposamenarekin, eta gero zuekin korrikaren inguruko zenbait kontu nahi ditut aipatu. Baina, bueno, lehenik eta behin Iker, zer ekarri zu gaur? Ekarri dut, Merin Agresen kantu bat, Bart, min sariak banatu dira, eta euskarazko diskorik onenaren kategorian eskuratu saria. Beste euskal
Euskarazko abesti batek Xorierik ekoizpenarena lortu du, baina Baiukarena da kasu honetan ekoizpena, hau da ez da Euskal Herritarra, eta Euskal Herritar batzuen sariek arne izan dut. Urtero normalean han izaten naiz, baina urten Kordoban ziren sariak, saribanak eta Kordoban zen, zegoen oso ondo konexio aldetik eta garesti xamar irtetzen zen, aparte korrika herritik pasatzen zen, eta esan nuen, bueno, urten ez naiz bertan izango. Lehentasunak daude. Baina segituan jaso nuen informazioa, bertan zegoen musikari festa bat, eta musikaretako baten bitartez, segituen esan zidan, Euskarazko albumik onenaren saria, Merina Gresek Zuloagatik. Gaur ezin zerriki bakit badakit, ez duzula erruri, baina horregatik, bizi nahi dudakarrik, batzutan bakarrik, botatzen ditut falta maite nautenak. Denek maite dutena zara, edo denek ia maite dutena. Lagunak ziren lagunak, tengo tantekin desegin zirena, ez zaitut behar bazegoen zuabeko iragan bat, askana zazu baina ez zaitez joan urru. Iker, niri gustatu zaita bestia, eta botako dut, hemendik ez dakit erronka, edo bentsat perlatxa botako dut, eta jaso ezala nahi duenak. Zaloa eta Garazi hor baldin bazaudete zuei ere galetu nahi zuet. Ez alduzu ikusten egoki Merina Gris korrikaren abesti bat egiteko? Bai. Nik uste dut, baduela korrika egiteko erritmo ona. Eta hori da... Bai, kantu honek gutxienez, nik jarriko nuke korrika egiteko, ez dut esango korrika egiten saiatzeko gimnasioan. Bai, nik uste dut edozeinek egin dezakela, eta ni zale naiz, talde bakar batek baino olako kolaborazio bitxi edo politak bilatzen direnean. Edozeinek, La Oreja de Van Goghek ere? Baina Leirerekin. Bueno. Egunon Amaia Montero. Baina, bai. Nik uste dute talde egokia dela, gainera esango nuke gustoz egingo luketela haiek ere bai, Eta zerbait berezia prestatuko luketela. Edo ikusita hori mungialdean daudela, ez egoke gaizki tokek egitea korrikaren urrengo abestia. Tok, edo belako esaten du atzetik. Edo lukiek. Zaloa, baina ez nahi esan dut tok. Lukiek ere egintzezake, suak ere egintzezake maruri jatebekoak direla, baita eskualdekoak direla. Eskualde horretan badago desente, Bai, ez dakiz zer gertatzen den hemen uste dut Iker. Txaro, Joar, aldugu zera Zaloaren telefonoa pixa gehiago igoz, ez Zaloa ez zaitu gongo entzuten, oso bajo. Nik behintzat. A ber, bai. Obeto. Bai. Zaloa, zer modu zankak gaur, atzo zenean promestu zen una bezain beste korrik egin zenun? Bai, eta izan zen kagada bat. Gaur nagoelako zizko eginda. Eta alda pagora, ez? Nola da mendate hau ezaguna dana lekitxon sartzeko? Milioitik. Hoi da, bai. Berritxotik. Baina ez zen, korrika ez zen lekeitiora milioitik heldu. Egin zuen Ondarrutik Markinatik Aulestira Santa Eufemitik. Eta gero Aulestitik. Aulestitik amorotora izaleike? Eta gero lekeitiora? Aulestitik, hori da, Aulesti, Ixaburu, Oleta, Amorota eta lekeitiora iritsi zen, bai. Baina Zaloa, azkar alzi joan, ze Ondarrun gutxienez, korrika baino manifestazio nazional bat antolatu zutela zirudien, ze momentu batzuetan motelduta zijoan, uste dut, kenduta hiriburuak Ondarruk momentuz nik ikusi dudan irudirik jendetsuena eman duela, Eta zalantzarik duzu hori Ondarrutarrek naita egin dutenik? Naita ez, da. Herri bizi-bizia dute oso euskaldunak, kriston herri giroa eta herri mugimendua duen herri bat da,
eta niri harritu ere ez egin, ondarrun sortu den jendetza, da pasada. Herritik botako zaituzte, Zaloa. Esan nahi dudana da, bai, beste herri batzuetan ere, bai, pasatzen abiada batean, segizazu, erritmo horretara. Baina ondarrun eske ezin zen, Errekuperatu zen denbora? Bai, baina kontua da, bai, 5 minutuko kontuarekin, atzerapenarekin besterik etzen iritsi ondarrura, ez zekaten presarekin ibiltzeko arrazoirik ere ez, kontua da eta berriz ere diot, ondarrutarrek jendetza eta kale estua zela, eta, bueno, bira bat baino gehiago eman zuen, eta benetan jendetza bildu zela ondarron. Orain Zaloa gainera pixkat ezakit. Ondarrutarren aurpegi hona ateratzen ari da, baina nire atzo non afaldu galdetu nionean esan zidan animo ondarrutarrekin. Zaloa, bi aurpegi daude hor. Eta zeran zera faldu zenun, eta non? Onartu behar zaiena onartzen diet. Hori guztiz argi. Egia da, bueno, kuriosoak direla. Sekulakoa zen Zaloa, gu iritsi ginen bertatik, korrika bertatik pasa, baina 2 ordu terdi lehenago. Eta jendea jazebilen kalean, sumatzen zen, normalean aste tartezia, jendea ordu erdi lehenago ateratzen da, edo atzo ere, bueno, ateritzegoen momentu horretan, baina euria egin zuen gogotik momentu batzuetan, eta ez ondarrun bazegoen bisitasuna, eta korrika pasa eta gero oraindik ere jendea poteoan gelditu zen. Ustegun iluntzea. Orduak ere ematen zuen horretarako, Gaur da, uste. Guzti egin zen jendea. Bai, gaur da, uste. Barrutik ez da, peinu. Benetan, badaraman aste bat. Bai, lehentxako gezako zaiterria direla esan duzu, ez da zerperatzen. Lasai. Lo falta da, benetan. Hori da, animo. Zukera korrika egintzen nuen, eta denan kazora jarri zaizu zuri ere. Bai, esan, bai. Eta, beite, gauzat esan goizuet, atzo jende asko ketzekien zakit ezagutuko duzen, baina hor badago, auzo bat, kaputxinoak izenekoa horretako sarreran, bloke askoko eta baina praktika muño baten inkluso duta dago, eta jende askok etzun espero beratik jungo zanik, hazi sufrikarioa, aldapak pasatzen direnetan. Baina kasu honetan zen jende asko atzo animatu zala, trentxerpetik eta antxotik errentiara ino juteko, baina aitortuko nik ere nuela egin ez nuen ibilbide zehatza ikusi, eta badira 2 bide. Eta gero zer entzuten, horretatik astigarra gara? Ez, gero buelta berriz ere pasaira. Herreratik pasa berriz, eta herreratik normalean 2 aldiz pasatzen da. Gorrietar untza bihatzeko. Hori da, baina zuk garazizak ikusi zenun, baina hartu zinen. Jende asko animatu zala, kaputxinoak igotzeko, baina benetan... Benetan? Bai, eta horra zizian, sartu baginen ezakete, demagun bostun. Beraunetik sartu zen, bai. Bai, kaputxinetatik eta gero... Hori da, jendetza zebilen, bai. Baina ez zinango hartu nola juntzian, banan atzetikan hor jendea gelditzen eta bai. Normal. Hombre, baina aurten ez delako horrela egokitu, baina altzan ere kasaresetik, kontrako, hau da, pasaialdetik igotzen denean ere, nik ditute lagunak, trampa egiten dutena eta simulatzen dutena lokarria eskatu zaiela, eta hola, deskolgatzen dira maldan gora eta listo. Bueno, horrelako zenbat ikusiko dituzu furgonetatik, hau da, bidetxurretatik jendea, pum, desagertu eta gertzen gero bestaldetik eta horrelako gauzak. Bueno, egia da, gero egin azkar gertatzen direla gauzak, gu ere apur bat afalostean gaudela Instagrameko kontu hauetara engantzatuta, nik ikusi nuen, nik ez, Aizu, desagerpenak aipatuta ere, zarautzen desagertu zen letraz hitz egin genezake, baina horren ordez ikerri galdetuko diot. I bakarrik ez da? Ez, baina momentu batean... Oroki desagertu zen. Hori da, baina momentu batean hor bat zegoen I bat mantentzen zuen oraindik ere, eta alako batean badago bideo bat osona ia independizatu da. Eta badago, desagertzea eta, baina bueno, Iker, hori dut ze? Gure herrian, nik ikusi nuen... Bota egingo dut, pixka punki jarriko naiz. Baina eskuin muturreko agenda markatzen duen edabide baten zuzendaritza taldean, edo zuzendaria, ez dakit zuzendaria den, edo zerdez, ez du oso argi esaten, korrikako EAJak eraman zuen tarteko lekukoan, hor lehen lerroan zijoan. Nor? Esango dut edabidea, bere izan ez dut esango, bale? Gipuzkoa gaurrekoa. Eta hortaz, pixka bat... Edabidea deitzen diozu? Bueno, edabidea bada ez da. Digitala. No dizetete gaztelaniaz pseudomedio. Gazetillero. Bueno, ez zuetera deitu. Euskarazko terminoai asmatu beharko dugu. Hori da. Kaferako ariketa. Sasi da bidea.
Baina, hortzegoan lehen lerroan, eta geratu nintzen pixka bat, xokean. Eta, eta etzen bakarra, esan dut, komisionesen kasua ikusita gero, atzoko egunean ikusi dituen bat baino, besteren batera ikusi nesatu nola, horre ze Kristo egiten du testigu eramaten zera baino Espainiarragoa da, eta... Eta jarretuko desaten, korrikan betuak jartzen diela. Baina, hori, aurrekoan esaten baditugu aliatu batzuk hortik sartutako ustez aliatuak direnak eta ez direnak, eta... Atentzio mantzidan hori izan zer, hori onzer galdetu dian zuenean, ikusen eta esan benetan, ultraeskuinaren agenda guztia markatzen duen, eta bertxiotzen, eta horre biltzen dena sutxoki, ze egiten du honek horra horreko lerroan ikurriña bat hartuta gainera. Nik hori alderatuko nuke... Euskaraz den egin daitekelako, baita gorroto asustatu ere ez? Baina alderatuko nuke martxoak 3arekin gertatzen den moduan, historikoki soilik sindikatu gutxi batzuk, elkarte gutxi batzuk eta alderdi gutxi batzuk aldarrikatu duten kontua izan da, orain, klaro, zer gertatzen da, ekimena sexia bihurtu dela, eta elako erakargarritasunagatikan, orain inorrek ez du atzean gelditu nahi. Eta outsider batez izatearren, orain sartzen dira hartaldera. Baina, honek beti egin izan du, hori esan barra dago, baina esatu nuen, orain, zure agendak gero ultraeskuinagoa denean eta ultraeskuin guztia zabaltzen duzunan eta, ez? Posture hori da. Baina begira, testuinguru honetan gogoratu behar dugu korrikako lehengo urteetan ere EAJak egin zuela korrikaren kontra. EAJak eta Euskal Herria erdiak, eta gaur egun danak dira korrikazaleak, eta entzun dugu, ezak eta aurrekastan nori entzun nion, baina esaldi bat kriston amorra manziala. Hace tiempo que Korrika ha superado afortunadamente a sus organizadores. Begira. Bilatuko dut berriz ere, baina, Eta horra esan zen? Korrika esan zen edo kela korrika esango nuke, ez? Denak dauka bigarren irakurketa bat. Nola barkatu Garazi? Denak duela bigarren irakurketa bat. Noski gainditzen duela, baina gainditzen du beste... Garazi, Zaloa barkatu. Espaloia gainditzen dituen moduan. Dagoeneko aldin bar dugu, ala bazeneko ipuña entzun bar dugulako beti bezala, bide batez Golden Pumpkin bat eman diotela azalduko dizuego Laister. Golden Pumpkin? Horren azalduko dizut, baina azkar, Zaloa, Garazi, ez izuzek aletu, nun zaudete? Ni Mungian. Mungian, bale, Zaloa? Ni orainik ez. Gero arte esango diguzue, bai, aio. Agur! Arotzaren istorioa. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Esan behar dizuet, arotza historia honetan errementaria dela, badekizue. Euskal Herriko leku batzutan arotza da egurrekin lan egiten dena, eta beste leku batzutan, arotza da burniarekin lan egiten duena, errementaria, alegia. Eta egurrekin lan egiten duena, zurgina da. Ikasketa txiki honen ostean, arotzaren istorioa. Historia honetan, bazegoen gizon zahar bat Martingo izenekoa, eta anaia arotza zuen errementaria. Eta behin, gau batean, bazen bere etxeko sukaldean, afaria prestatzen. Afaria afaltzen, edo, lasai asko tximini ondoan. Torduan, tximinitik bera hots bat entzun zen. Banoa! Ta, etorri jai, talantxe, tomba. Tximinitik bera, gizon baten, gorputzaren laurdena erori zen. Gero beste puska bat, eta lau puskak erori zirenean, antxe gizon bat osatu zen. Eta gizon harren atzetik beste bi gizon gehiago heldu ziren. Eta handi, laster batean, Martingo bere etxeko sukaldean parean, antxe zituen 3 gizon. Eta gizonek esan zioten, musea nehen behar diagu. Ingo digu, Eta laxe, bat hasi zen, kartak partitzen, launa, musean, noski, eta dena partitu zituenean, bera nahi eta propio, lurrera bota zuen bat. Eta, Martingo, karta bat erori zaiko, ez? Nik hemen ditu lauak. Eta, hasi zen hor diskusian, sesioan, gora bera, kriston iskan miliat, azkenean Martingo hartu zen zaku bat, eta zan zen, murtxila, zakuan zar, Eta 3 sartu zen zakuan, lotu,
eta naia erramintarian arotzaren etxera joan zen. Heldu zenean, ara, hemen badiat iretzat lana, baina hauek ez di orduak, gauerdia da eta lana hoin berdek. Eta garritzak ire lau gizonik sendoenak, azkarrenak, eta burnia hauek pixkat zuzendu. Eta laxe, etorri zen lau langile, bere mailu ondiekin, eta zizien dinbidamba, burnia haiek zuzendu nahian, pim-pam, barrutiko roaketan zuten ziren, azkenean zakoa, iriketa, irakiz jago zer egiteik, eta ram! Joan ziren hiru gizona ziztuan. Martingo beretxe itzuli, eta ja edadean sartuta zegoenez, bakizu ez egertatzen da batzutan, edo beti, edo hilabeti, edo sartzerakoan, ahiatu zen bere ordua, eta Martingo, hil egin zen. Eta hil, eta bea konfiantza osoz, zerura, joan zen, zerura ahiatu, eta jangoikoa, inoa, ni honea, zerura, eta abesduk irelekua behan zeok. Eta, behan, bera joango na. Eta, alaxe, bera jetxi zen, eta infernuko ata jo zuen, atzetikan entzun zituak, mendikan, irelekua ez dukau, goian. Eta, bueno, ados jartzen dien. Eta gora joan zen berriro, eta jo zuen atea eta jangoikuak irikizuen lau pixka, eta aprobetxatu zuen zirrigitua, eta Martingo, zeruan sartu zen, eta eskalera batzuen azpian gelditu zen. Eta jangoikoa batira, utzi zion han egoten eternidade osorako. Eta hau, horrela gertatu ez bazan, horrela gertatu dadila. Eta ordutikan Martingo suerte izan zuen, ze ongi bizi omen da eternidadean. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Iranek bake proposamen propio aurkeztu du, Ameriketako Estatu Batuek zein Israelek gerra amaitu eta erasoa ez dezaten errepikatu. Herrialde xiitak Ameriketako Estatu Batuen 15 puntuko bake proposaminari muzin egin ostean egin du aurkezpen berria, tentsioa areagotzeko iruzurra delakoan Estatu Batuarren dokumentua. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak. Bide diplomatiko ezberdinetatik Estatu Batuek bidalitako proposamena gudu zelaien izandako porrotetik urrun dela esan du Iranek. Horiek ala, Pentagonoa soldadu gehiagoren bidalketa prestatzen dabil. Iranek ez badu porrota onartzen, infernua helduko dela iragarri dute. Caroline Levitt, gobernu bozeramalea. President Trump does not bluff and he is prepared to unleash hell. Iran should not miscalculate again. Bain zuzen esparru militarrean, Ameriketako Estatu Batuek 8.000 militar gehiago mobilizatuko dituzte, horien artean 1.500 paratxutista eta dibizio anfibioko 2.000 eta 200 marine. Aurre ikusten da, kark irla ardezaketela Irango petroli esportatzeko zentrorik nagusina. Gaur egun, 50.000 soldadu dauzka Ameriketako Estatu Batuak eremuan. 51 urteko garraiolari bat lan istripuan hilda Legution, Goian, industriaguneko enpresa batean, zamalanetan zebilela, gainera etorri zitzaion deskargatzen zebilen karga. Lab sindikatuak nabarmendu duenez istripuaren izaerak agerian uzten du lantoki gehienetan ez direla aplikatzen karga prozedurekin lotutako prebentzio neurriak naiz eta legeak naita ezkotzat ezartzen dituen 1997 geroztik. Bain zuzen lan ikuskaritzak lege iruzurra atzeman du Tuborre Unidoseko aldi baterako 52 kontratutan. Enplegu erregulazioko espedienteak eragindako behin-behineko 80 langile finkoak izan beharko lirateke. Eta esango dugu, baita ere UGT Komisiones Obrerasek eta patronalak uko egin diotela Nafarroako lanbiderteko gutxieneko soldata propio negoziatzeri. Lab eta elako hartarazi dute elkarrizketa eta negoziazio fasea akordiorik gabe bukatzen baldin bada, mobilizazioetara itzultzeko une alduko dela. Egoera honen aurrean, Nafarroako gobernuari negoziatzeari uko egin dioten eragileak presionatzeko eskatu du ELA sindikatuko Imanol Pascualek Euskal Herri Erratian.
ezin du albo batera geratu eta beto hori kritikatu behar du eta behartu behar ditu hiru eragile hauek mailan esertzea eta negoziaketa bat aurrera eramatea. Eta Hondarribiko udalak bigarren berdintasun plana udalbatzara eramango du arratsalde honetan, alardeari buruzko desadostasunekin 124 neurri zehatzen jasotzen ditu planak, eta hoietako 2 alardearen ingurukoak dira. Euskal Herri Jeltzalea eta PSE ez daude ados puntu horiekin. Igorren Paran alkatea. Iruditzen zaigu, ekintzen 189 terdiko adostasuna eukita merezi duela babes maila nabarmen bat eukitzea berdintasun plan honek. Alardeari lotutako 2 puntu garrantzitsuak hauexek dira. Lehenak herrian dagoen gatazkaren konponbideaz diardu, alardearen gatazkaren konponbiderekin jarraitu berdintasunari lotutako gatazka moduan. Eta bigarrenak jasandako erasoen aitortzaz egiten du udalak, alarde parekidearen aldekoek emakumeen eskubideen defentsan pairatutako indarkeria aitortzeko moduak pentsatu behar ditu. Eta Juan Manuel Intziarte Gallardo errentariako preso politikoa baldintzapean aske gelditu da, etxeratek baieztatu duenez. Baiela da, Intziartek 17 urtez eramatzen espetxean, 2024ko urrian 3. graduan selkatu zuten, eta ordutik baliabide telematikoekin bete du zigorra. Hain zuzen ere, gradu atzerakada izan zuen Intziartek 2023an osasun arazo handiak izan arren iktus bat jasan ostean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokin ez zegoi, badugun abarmentzeko jazoeraren bat? Istripu baten ondorioak aipatu behar, Pegi goizeko tenore honetan, duela 40 minutu istripua izan delako nazional bat errepidean, 235 kilometroan Tolosan, Irunerako norantzan. Puntu horretan, 2 errei istera heldu dira, badirudi, honetan berrireki dituztela hori bai autopilaketak mantentzen dira puntuan, duela 10 minutu 4 kilometro ingurukoak ziren. Hau ez gain, baipatu behar baita ere, ohiko autopilaketak Bilbondian, eta zehatzago Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakaoren inguruetan. Seguradiaren xetasun guztiak, Ikerri Berruzeak. Giro kaskarrerekin jarraituko dugu ostegun honetan eta negu tankeratxo bat ere hartuko du. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek beti ere trinkoagoak izango dira ipar isurian. Bertan gainera zaparrada giroa nagusituko da, goiz partean sarri xamar botako du eta tarteka bizi botako du, bereziki mendi inguruetan. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka bat pasako du, baina askoz gutxiago botako du eta orokorrean lurraldearen hegoaldean, Araba hegoaldean eta Nafarroa hegoaldean ateri eutsiko dio. Arratsaldean euria bereziki Kantauri erxurialdean, baina ekialdera mugatuko da, hau da gehien bat Bizkaia ipar partean botako du. Ondoren, batez ere Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean, hor euri gutxiago izango da eta hego isurialdean. Nahiko ateri utziko dio, gau partean ordea berriro ere ipar isuri osora zabalduko da euria. Haizeak ipar mendebaldetik joko du goizean, arratsaldean ipar tenteagoa izango da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, bat zeropetik eta 8 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz beheraka jarraituko dute eta giro hotza izango da, ipar isurian, orokorrean 8 eta 12 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurian 5 eta 13 gradu bitartean, temperatura maximoetan hotzenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eurtuko dira eta altu xamarro den lekuetan, altuenak aldiz herriberan, eta elur mailak ere bera egingo du eta orokorrean 1000 metrotik gora botako du, naiz eta lurraldearen mendebaldean zertxoet goraxeago botako duen. Edelteietxea teknikan, martxoak 26 da osteguna. Informazioaren aria. Hauteskunde sindikalak deitu dituzte ostegun honetarako ertzaintzan, 7.482 agente daude boto ematera deituak, hauteskunde hauek balioko dute jakiteko ea Euskal Autonomia Erkidegoko poliziek lakuarekin hitzarmena adostu zuten Erne, Esan eta SIPE sindikatuak babesten dituzten, ala akordio honekin kritiko agerturiko Euspel ala Ekos azken sindikatu honetan bildu hemen dira Ertzaintzas en lucha taldeko kide gehienak, edozein kasutan sindikatu guzti hauek ukatu dituzte azken urtetan Ertzaintzari egotzitako gehiegikeriak eta oro har gomazko pilotak ala taserrak exigitzen ari dira. Bai, guztira 7.482 agentek gauzatu halko dute gaur botu emateko eskubidea. 1.456 Araban, 3.888 Bizkaian, 2.128 dira Gipuzkoan. Azken bi hamarkadetan Erne izan da
boto gehien jaso dituen sindikatua eta gaur egun 22 ordezkari ditu, ondoren esan dator 20 ordezkarirekin Euspelek 10 ditu, Sipek 7 eta Elak beste 4, baina hauteskundeok ezustekoren bat ekar lezakete. Roberto Seijo ez da gehiago, Erneren buru eta ertzaintzaren barruan bi mugarri gertatu dira azken 4 urteetan. Ertzainasen lutsa taldea sindikal delakoaren sorrera, 2023an turraren hasiera bera kolokan jartzera heldu zena, eta 2025an sinatutako akordioa Euspelek kritikatutakoa. Nekoa da gogora ekartzea Euspelek eta Ertzainasen lutsa taldeak traidore deitu zietela Erne Esan eta Siperi lakoarekin urtean 4.200 euroko gutxeneko soldata igoera sinatzagatik 350 euro gehiago hilean 2028ra begira. Plus puztuek eragindako igoera gainera, Gabonetako dieten kasuan esaterako 257 igo dira. Soldata hobetzeaz gain, segurtasun sailak BMW i-Xabat modeloko 300 auto berri erosi dizkio ertzaintzari 24 milioi euroko aurrekontuarekin 70.000 eta 85 euro auto bakoitzeko Next Generation Funts Europarrekin ordainduta gainera. Lanean hobekuntzak izan diren arren giro txarrak dira ertzaintzaren barruan eta azken hilabetetan mobilizazioak egin dira agintarien ustezko epeltasuna salatzeko. Izan ere, sindikatu batzuek, Esanek adibidez, gomazko pilotak berreskuratzea eskatu dute. Inigo Kabakas eta Rosa Zarraren heriotzak eragin zituzten material berdinak. Nazioarteari dagokionez esango dugu, Iranek bake proposamen propio aurkeztu duela, Ameriketako Estatu Batuek zein Israelek gerra amaitu eta eraso ez dezaten errepikatu. Proposamenak kalte ordainak eta Hormuzeko itsasartearen inguruko kontrolaren xehetasunak jaso ditu. Proposamen aurkeztu horretik, Ameriketako Estatu Batuen 15 puntuko bake proposamenari muzin egin diote, tentsioa areagotzeko iruzurra delakoan. Bide diplomatiko ezberdinetatik Estatu Batuek bidalitako proposamena gudu zelaien izandako porrotetik urrun dela esan du Iranek. Horiek ala, Pentagonoa soldadu gehiagoren bidalketa presatzen dabil. Iranek ez badu porrota onartzen, infernu helduko dela iragarri baitute. Caroline Levitt, gobernu bozeramalea. President Trump does not bluff, and he is prepared to unleash hell. Iran should not miscalculate again. Uste da, ostiralean merkatuak isten direnean, Trumpek agindutako erasoa az daitekela milaka marineeki alde hartainera heltzen direnean. Mehatxu hauen aurrean, Teheranek dio porrotari ez diola akordio deitu behar Estatu Batuek. Bitartekari guztiei jakinarazi diete suetena proposatutako akordioaren menpe dagoela. Edozein kontaktu eduki aurretik Estatu Batuek zein Israelek eraso guztiak eten behar dituztela aldarrikatu du Iranek, alaber erasoa ez errepikatzeko mekanismoak eta Hormuzeko itsasarteko nazioarteko aktore guztien errekonozimendua eskatu dituzte. Rafael Grossi, energia atomikoaren nazioarteko agentziaren zuzendari nagusiak elkarrizketak aurreikusi ditu asteburu honetarako. Errusiak aldiz zalantzan jarri du Estatu Batuen negoziaziorako borondatea. Atzerri aferetarako ministerioaren bozeramaleak uste du suetena baldintza militarrak hobetzeko erabiliko dutela Amerikarrek barkatu txinatarrak baikorragoak dira zentzu honetan tentsioa baretzeko ekimen guztiak babestuko dituztela aurreratu baitute. Eta intzuzen esparru militarrean, Ameriketako Estatu Batuek 8.000 militar gehiago mobilizatuko dituzte, hoian artean 1.500 paraxutista eta dibizio anfibioko 2.000 eta 200 marine aurreikusten da Kark Irla ardezaketela, Irango petrolio esportatzeko zentro nagusiena gaur egun 50.000 soldadu dauzka Ameriketako Estatu Batuak eremuan bertan. Eta intzuzen, testuinguru honetan ere, esango dugu, Irakek Estatu Batuarren erasoak salatu dituela. Azken 24 orduetan gutxienez 22 lagun hil dituzte herrialde arabiarreko mendebaldean eta intzuzen lehen ministroak uste du aireko erasoek zailtasun eta oztopo gehiago sortuko dituztela eskualdeko egonkortasuna lortzeko aleginetan. Washingtonen aliatuak izan arren gogora ekarri dute erasoturiko herri mobilizazio indarren milizia xita herrialdeko indar armatuen parte direla eta berriz Israeli dagokionez hauek gerra borborrean ikusten dute. Benjamin Netanyahuk 400.000 erreserbista deitze aurre ikusi du. Israel Katz, defentsa ministroak arrotasunez aldarrikatu du 15.000 jaurtigai, bota dituztela 12 egunetako gerran jaurtitakoaren laukoitza. Libanon hildako kopurua 1.084 lagunetara heldu da, tartean 121 haur. Goitzeko 8:12 dira.
41 urteko garraiolari bat lan istripuan hilda Legution, Goian industriaguneko enpresa batean Zamalanetan zebilela, gainera etorri zitzaion deskargatzen zebilen karga. Lab sindikatuak azaldu duenez, zerrautxa deskargatzen ari zen garraiolaria, Zama gainera erori zitzaionean, eta zauriak eragin zizkion. Sindikatuak nabarmendu duenez, istripuaren izaerak agerian uzten du lantoki gehienetan ez direla aplikatzen karga prozedurekin loturiko prebentzio neurriak, naiz eta legeak nahita ezkotzat ezartzen dituen 1997 geroztik. Ela sindikatuak hain zuzen, lan istripu mortalen igoera salatu du, ezin daitekela normaltzat hartu berretxiz. Lakuari kontrol eta jarraipen neurriak exigituko dizkio, eta olat enpresak, istripua jaso den enpresak, 24 orduko etenean da, gauerdiaz geroztik, eta goizeko 11etan ere elkarretaratzea burutuko dute. Enplegu arlotik ere esango dugu lan ikuskaritzak lege iruzurra atzeman du, Tubos Reunidoseko aldi baterako 42 kontratutan, enplegu erregulazioko espedienteak eragindako behin-behineko 80 langiletatik 42 finkoak izan beharko leiraketekela ondorioztatu dute. Enpresa batzordea eta lan ikuskaritzan Gasteizen bildu dira enplegu erregulazio txostenaren alegazioak aurkezteko. Bertan, jakinarazi dute, kaleratu beharreko behin-behineko 80 langiletatik 42 balege iruzur egoeran daudela finkoak izan beharko luketelako. Sindikatuek azaldu dute, martxoaren 31 bitarte luzatu zietela kontratua, horremestez langile finkoen kaleratze baldintzak aplikatzea eskatu dute. Eta esango dugu baita ere, arlo ekonomikotik ere Ondarroako 5 itsasontzik jarduera geldiarazi dute gasoliaren prezioaren garestitzak izan duen eragina dela eta berdelaren kanpainaren itxierarekin bat egin duenek kuota 160 murriztu den unean. Horregatik, armadorek berdel kuota handiagoa lortzen laguntzeko eskatu dite Lako eta Madrili. Opao, alturako arrantzako armadoren elkarteak ohartarazi duenez, geldialdiak beste ontzi batzuei eragin diezaieke gasolioaren prezioa ez bada azkar jaisten, momentu honetan arrantzatzen dauden ontziek erabaki bera har dezaketelako porturatzean. Mikel Ortiz, Opauko gerentea EITB-ri emandako adierazpenetan. Si no encontramos pescado cerca y el gasoil no se relaja, seguramente van a verse forzados a volver todos a puerto. Ortizen esanetan, berdelaren kuotaren murrezetari lotuta gasolioaren prezioak bikoizteak oso egoera larrian utzi ditu. El precio del gasoil actual, que duplica al precio que hemos tenido el año pasado, más el cierre del Berdel, hace que tengamos que perder dinero y hemos tenido que parar los barcos. Testuinguru honetan eta egoera konjunturala arrantzalen ahalmenetik dagoelako olakoa zein Espainiako gobernuei neurriak hartzeko eskatu diete Opautik. Eta UGTek eta Komisiones Obrerasek zen patronalak uko egin diote Nafarroko lanbidarteko gutxieneko soldata propio negoziatzeari. Lab eta elako hartarazi dute elkarrizketa eta negoziazio fase akordiorik gabe bukatzen bada mobilizazioetara itzultzeko une izango dela. Azaldu dutenez, bilera deialdia EAEko Justizia Auzitegi Nagusiaren epaian ezarritakoaren arabera gauzatu da. Epai horrek gizarte eragile guztia legitimatzen ditu horretarako eta arlo horretarako lanbidarteko akordio albidetzen du. Hain zuzen, deitoratu dute, 3 erakunde horietako bakar batek ere ez duela parte hartu Nafarroarentzat gutxieneko soldata propioa sortzeko aukerari betoa jarriz pertsona askoren bizi baldintzak hobetuko lituzkena. Ela eta Lab sindikatuen ustetan, jarrera horrekin greba orokorra eragin zuen beto eta jarduteko modu azpimarratu dituzte. Bi sindikatuen aburuz, Nafarroako zen patronalak langileak esplotatzeko aukerak erabat zabalik uzten ditu, bere negozio eredua baldintza prekariotan oinarritzen dela erakutsiz. Nola nahi ere, ulerrezinagoa iruditzen zaie, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuen ezezkoa kontuan harturik Euskal Autonomia Erkidegoan sindikatu horiek gai bera negoziatzeko prest daudela. Egoera honen aurrean, Nafarroko gobernuari negoziatzeari uko egin dioten eragileak presionatzeko eskatu du Ela sindikatuko Imanol Pascualek Euskal Herria Irratian. Ezin du albo batera geratu eta beto hori kritikatu behar du eta behartu behar ditu hiru eragile hauek mailan esertzea eta negoziaketa bat aurrera eramatea. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak aurreratu duenez argindarraren gasanen eta erregaiaren gaineko zergen jaitsierak 125 milioi euroko galera ekarriko du 3 hileko diru bilketan. Elisabete Etxanobe Bizkaiko Aldun Nagusiak ziurtatu du Bizkaiko Aldundia prest dagoela, arzartasunez jarduteko, ekialde ertaineko gatazkak ekar ditzaken
ondorien aurrean. Besteak beste, ehun ekonomikoari likidezia txertatzeko eta inbertsio berriak eta kontratazioa indartzeko zerga neurriak aktibatzea aurrikusten dutela dio. Gainera, dagoeneko aplikatzen ari dira energiaren prezioa jaisteko zergetan egiten diren murrizketak eta kalkulatzen da, irudeko honetan 125 milioiko murrizketa ekarriko duela diru bilketan esan bezala. Bada Etxanobek agerraldia egin zuen atzo Bizkaiko Batzar Nagusien osoko bilkuran Elkarrekin Podemoseko Richard Bakero batzarkideak Ekialde Hurbileko gerra eskaladaren aurrean hartu beharreko neurrien inguruan galdetu ostean. Hay sectores que siguen obteniendo beneficios extraordinarios como las grandes energéticas y como ya defendimos en crisis anteriores, creemos que es de sentido común que quienes se benefician de esta situación contribuyan a financiar las medidas de protección social y económica. Aldarrikatu du Euskal Autonomia Erkidegoan Alderdi Moreko buru ere, badenak krisiaz baliatzen diren enpresa energetiko eta finantziero handiek ekarpen sozial handiagoak egin beharko lituzketela krisitik ateratzen laguntzeko. Hondarribiko udalak bigarren berdintasun plana udal batzara eramango du gaur alardeari buruzko desadostasunekin. 124 neurri zehatz jasotzen ditu planak eta hauetako 2 alardearen bueltakoak dira. EAJ zein PSE ez daude ados puntu hauekin. Ba ez, aurreikus ziteken bezala alardearen gaiak sortu ditu desadostasunak jadan, bai gainerako indar politikoen artean, baita zenbait eragile sozialen artean ere, tartean osoko bilkuran hitza hartzea eskatu duen Hondarribiko emakumeak talde baztertzailea. Igorren Paran alkateak aitortu du gainerako indar politikoak EAJ eta PSE 189,5 ados daudela planarekin alardeari buruzko 2 puntu horiekin izan ezik. Iruditzen zaigu, ekintzen 189 terdiko adostasuna eukita merezi duela babes maila nabarmen bat eukitzea berdintasun plan honek. Alardeari lotutako 2 puntu gatazkatxoak hauesek ditugu. Lehenak herrian dagoen gatazkaren konponbideaz diardu, esanez, alardearen gatazkaren konponbidearekin jarraitu berdintasunari lotutako gatazka moduan. Eta bigarrenak jasandako erasoen aitortaz hitz egiten du. Honako esanez, udalak alarde parekidearen aldekoek emakumeen eskubideen defentsan pairatutako indarkeria aitortzeko moduak pentsatu behar dituela. Hirugarren ardatza gizarte antolaketa eta zaintzaren ingurukoa da. Erantzukidetasunean oinarritutako eredu bidezkoago eta iraunkorrago baterantz aurrera egitea du xede. Eta laugarren ardatzak indarkeria matxistarik gabeko bizitzak aldarrikatzen ditu prebentzioa, sentsibilizazioa, prestakuntza eta erakunden arteko koordinazioa indartzea hain zuzen ere. Plana osatutakoan emakundek aztertu zuen eta honek txostena igorri die. Emakunderen txostenak berariaz ezartzen du berdintasun planak gai horri heldu behar diola parte hartzean dauden desorekak direla eta. Gaineratu zuten desoreka horiek politika publikoetatik aztertu eta landu behar direla eta txostena loteslea dela. Gasteizko udalak berriz, harrera bulegoa jarri du martxan alde zarrean, hain zuzen 2025ean PSEk, EAJak zein EH Bilduk sinaturiko akordioaren ostean. Bai, hala da, atzo jakin genuen udal zerbitzu honetako taldeak pertsona bakoitzak hirian kokatzeko behar izan ditzaken erreferentzia guztiei buruzko informazioa eskainiko duela. Errolda, osasuna, hezkuntza, enplegua, aisialdia, udalaren eta beste erakunde batzuen zerbitzu eta baliabideak beti ere kontsultatzen duen pertsonaren edo familiaren egoeraren arabera. Beste hirietan bezala Gasteizen ere funtsezkoa da zerbitzuak, bete beharrak eta eskubideak ezagutzea bizitza duina garatzeko. Udalaren arabera, harrera espazio horren eginkizuna da lehen arreta ematea eta ondoren dagokion zerbitzura bideratzea ez baita administrazio izapiderik egingo harrera bulegotik. Informazio maila beraz oinarrizkoa izango da pertsonek eskaera horiei erantzuteko komunikazio gunetara edo bidetara jo al izateko. Udalak adierazi duenez, helburua lehenengo urratsak erraztea eta hiriaren ezagutza izaera eta historia eta kultura gehiago transmititzea da bizilagun berriek hiriaren errealitatea ulertu eta bertan egokitu ahal izan dezaten pixkanaka hiriaren nortasunaren zati bat sentituz. Ez da beharrezkoa izango aurretiazko hitzordurik eskatzea eta beraz unean uneko
presotasunaren barkatu arabera hartuko da arreta, astenetik ostilarera goizean, 9:00 ordubietara, eta astearte eta ostegunetan arratsaldez 4:00 6:00. Negu horria kanpainak berriz, Anase Fajerdinen egoera salatu du asteazken honetan duela 4 urtetik, Iruñean bizi den gaztea da, ikaslea eta arrazakirenen aurkako mugimenduko ekintzaile ezaguna. Itxaso Leon. Deitzaileek zita trampa gisa ezagutzen diren polizia jardunbide irregularren erabilera zohartarazi dute. Hoien bidez Espainiako poliziak eta foruzaingoak migratzaileak txintxilako polizia etxera joatera bultzatzen dituzte, administrazio izapideak ebazteko aitzakiarekin eta ondoren atxilotu eta deportatu egiten dituzte. Prentsaurrekoan azaldu dutenez, Anas Fajerdinek astero joan behar zuen komisariara administrazio kanporatze agindu baten ondorioz Iruñean bizi zela egiaztatzeko. Ondoren ahotsa.infok jaso ditu plataformako kideetako baten hitzak. San Iruñeko kidea da, mugimendu antirrazistan parte hartzen duena, eta pasaren astean edo indala 4 egun Polizia Nazionalak txintxillara eraman zuen, eskusekin, zita trampa batekin. Bozeramaileek adierazi dute horrelako errekerimenduek agintarien helburuari erantzuten diotela. Salatzen ditugu zita trampa hauek formatu ilegal bat delako, deportazio hegaldi horiek kupoa betetzeko aurreko hilabetetan, bai foruzainak eta bai Polizia Nazionalak egiten dituzten detentzio arbitrarioak eta legalak. Negu gorriakeko ordezkariek nabarmendu dutenez, kupo hoiek osatzeak ez du zerikusirik delituak jarraitzearekin edo prebenitzearekin. Ez da herritarrak babestearekin ere, baizik eta egoera ahulean dauden pertsonak modu arbitrarioan eta alegalean zigortzearekin. Hemetik salatu nahi dugu, hemen ezin direla poliziaren formatu arbitrario horiek eta arrazakeria burokratiko hori eten behar dugula. Hala, gogorarazi dute Iruñan ez dela aizen beharrik, atzerritarren legeak existitzen delako eta deportazioak errealitate etengabea eta isildua direla. Gaineratu dute Minneapolisen egiten den gauza bera egiten dela bertan, baina zarata gutxiago eginez. Fiskaltzak Jose Manuel Entrecanales akzionako presidentearen aurkako eginbideak zabaltzea eskatu dio epaitegiari Nafarroko Parlamentuko ikerketa batzordean bere enpresari esleituriko obren inguruan zitaziora ez joateagatik. Akzionak agerraldi askerari erantzun zion Entrecanales etzela pertsona proposa eta konpainiako garrantzi gutxiagoko beste kargu batzuekin ordezkatzea proposatu zuen. Parlamentuak beste pertsona batzuek ordezkatzea onartu ez bazuen ere, mendeko horiek egun horretan joan ziren Iruñera, baina batzordeko kideek ez zuten halakorik onartu akzionako buruaren ordez deklaratzea zehazki. Parlamentuak bigarren zitazioa egin zuen ostean, otsailaren 9:00 goizeko 11:00. Bigarren idazki horretan ohartarazten zen agertzen ez bazen delitua suposatuko lukela. Hala ere, Entrecanalesek uko egin zion bertaratzeari bestelako azalpenik eskaini gabe. Ondorioz fiskaltzaren ustez Nafarroako Parlamentuaren erregelamenduaren 71. artikuluan adierazitakoa ez zuen bete. Nafarroan jarraitu beharra dugu, bertako joko aretoek eta apustu makinek sistema izan beharko dutelako gaurtik aurrera, erabiltzailea adingabeala debekaturiko pertsona bat ez dela egiaztatzeko. Aralarre elkarteak neurri ospatu du, baina sistemak definitu gabe jarraitzen duela eta makina txampon jaleak kanpoan geratzen direla ohartarazi du. Zazki, gauerdi honetan bukatu da urtebeteko EPA tabernek eta joko aretoek sistema hori implementatu dezaten. Arauak pertsona bakoitza bere apustuari ekin aurretik identifikatzea behartzen du, neurria iaz onartu zen eta 2022 foru legea garatzen duen Nafarroko joko eta apustuen erreglamendu orokorraren baitan arautua dago. Aralar ludopatiaren prebentzio eta laguntzarako elkartearen esanetan, sarbiden kontrola aurrera pauso nabarmena izango da, batez ere debekatutako pertsonen erregistroan izena emanda daudenentzat, euren babesa indartuko baitute joko gune eta dispositiboetarako sarbidea oztopatzen duelako. Hala ere, arauak utxuneak dituela ohartarazi du, txanpon makinak kanpoan utzi izana adibidez. Kirol probetan eta abarretan parte hartzeko aukera ematen dutenak, baino ez daude arauaren menpe. Elkarteak zalantzak ditu ikuskapenari buruz ere, izan ere naizek elkarteko arduradunekin kontsultatu du eta adierazi dute oraindik ez dakitela zein den jokoaren bidez irabaziak izango dituzten enpresek ezarri beharreko sistema eta beharrezkoa ikusten dute ikuskaritzari dagokionez, ahalegin egitea.
Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak berretsi du Gorka Alvarez izango dela euren alkategaia Sestaon 2027ko udal hauteskundetan, agintaldi honen erdian Ainhoa Basabe ordezkatu ostean. Basabe izan zen, oraindik erabat argitzeke dauden arrazoiek tarteko karguan zegoela boteretik joan behar izan zen lehen alkate jelkidea legegintzaldi honetan. Sestaoko batzokiak bozketa bidez erabaki du Gorka Alvarezi sustengoa mantentzea. Hoy quiero compartir con vosotros y con vosotras una noticia muy importante para mí. La afiliación del PNV ha decidido darme su confianza para ser el candidato a la alcaldía en las próximas elecciones de mayo de 2027. Porque ser alcalde de tu pueblo es el mayor honor que se puede tener y porque Sestao merece seguir avanzando con responsabilidad, cercanía y mucho trabajo. Seguir avanzando, seguir cumpliendo, seguir haciendo de Sestao un pueblo mejor para vivir, trabajar y disfrutar. Alvarezek 2025ko martxoan hartu zuen Sestaoko alkatetza Ainhoa Basabe ordezkatu esan bezala. Arrazoi pertsonalak argudiatu zituen Basabek ordukoan, udaletxean 14 urte eman ondoren, bizitza publikotik urrun dagoen kapitulu berri bat hasi nahi zuela esan zuen. Iturri jeltzalek garaian ziurtatu zutenez aurretik bere konfiantza zirkuali jakinarazi zion Basabek hau izango zela bere azken legealdia, ez zuen agortu ordea. Bazen gertuko aurrekari bat, aurreko legegintzaldian ere Josu Bergarak Sestaoko alkatetza utzi baitzuen, Bizkaiko Foru Aldundiko Administrazio Publikoko zuzendari nagusi bihurtzeko. Gauzak horrela, Sestaoko erreleboaren testuinguruari begiratu behar zaio. Azken urteotan EAJ udalerri garrantzitsuetako alkateak ordezkatzeko prozesu bat egiten ari deta, primariari gabe, inkestek ematen dituzten datu txarren ondorioz. Hala gerratu zen Donostian duela hilabete batzuk, Eneko Goiak kargua presaka utzi zuenean Jon Insaustik ordezkatzeko. Eta Santurtzin ere Karmele Tubilak uko egin dio berriki karguari, udaltzengoko lep polemikoa tarteko eta aginte makila Itziar Karrozerak hartu du. Eta aipatuko dugu baita ere Hondarribian iragarri duela Eusko Alderdi Jeltzaleak 2027ko hauteskundetarako alkategaia Maria Serrano izango dela. 3 legegintzalditan zinegotzia izandakoa esan du Eusko Alderdi Jeltzaleak galdutako herritarren konfiantza berreskuratzeko gaitasuna duela eta erronka ilusio eta ardura handiz onartu duela. Xetasun bat gehitzearren, Maria Serrano jelkide Hondarribitarra nabarmendu dute, EAJak aurkeztu duen Hondarribiko lehen alkategai emakumea dela, baina xetasuna ere bada, Maria Serrano alarde baztertzailearen sustengatzailea dela. 30 segundu besterik ez, eta 8:30 izango dira. Intxorta 1937 kultura elkarteak eta Durangaldeko hainbat elkarte memorialistek 36ko gerran erbesteraturiko eskualdeko 530 aur identifikatu dituzte. Zerrendak Gerediaga elkartearen webgunean daude eskuragarri eta herritarrak hoiek osatzera deitu dituzte. Deialdia zabaltzeko ez ezik ikerketak azaleratu dituen datuen berri emateko agerraldia burutu dute eta azaldu dute egitasmoa umetan Sobietar Batasunean erbesteratuak izan ziren adineko batek 2019an egindako eskaeraren bueltan sortu zela. Hasieran, Debagoienan kokatu zuten ikerketa, baina zabaldu egin dute bestelako lekuetara, Gipuzkoa osora eta orain berriz Durangaldean ari dira lanean. Datuak eman dituzte eta behin-behinekoak badira ere, esan dute, oraindik identifikaturiko aurren artean herri bera zirenean Durangoko eta Jurretako 318 ume barkatu, Jurreta banatu osteko 5, Zornotzako 56, Abadinoko 19, Atxondoko bakarra Berrizeko 20, Elorrioko 37, Ermuko 16, Garaiko bakarra Izurtzako 12, Mañariako 4, Otxandioko 25 eta Zaldibarko 15 guztira, 529 aurra erbesteratu. Hauek nora erbesteratu zituzten ere jaso dute, gehienak estatu frantsesera bidali zituzten. 178 herrialde katalanetara, estatu frantsesetik igaro ostean, 76 Belgikan, 62 Erresuma Batuan, 6 Ipar Euskal Herrian, eta zehazki 2 Sobietar Batasunean eta aur bakarra Mexikon. Donald Trumpek agindu eta indarturiko setio energetikoaren testuinguruan ekintzaile internazionalestek osaturiko lehenbiziko
eskifaiak heldu dira Kubara, arlo materialean ezinbesteko duten laguntza humanitarioa eraman dute uhartera, eta arlo politikotik mezu argi bat Ameriketako Estatu Batuetako administrazioarentzat babes internazionalista jasotzen jarraituko duela Kubako irautzak. Oñatza Izpuru, egunon? Egunon Peleta entzulea, bai, Euskadi-Kuba elkarteko Jose Manzaneda izan da uhartean nazioarteko ordezkaritza solidario baten baita, Nuestra Amerika ontzidiko lehen itxasontziaren iritsieran lekuko izan da. Jakin da, egoera uneotan muturrekoa dela, baina gobernuak era berean neurriak ari dela hartzen. Kuban topatu duten egoeraz galetu diogu Manzanedari. Trumpen helburua argia dela dio. Kuban hondamendi humanitario bat sortuz, herritarra muturraino eraman iraultzaren kontra altxatzeko helburuz. Bai, Donald Trumpen gobernuak nahi duena Kuban badakigu zer den, ezta? Itotze estrategia batekin, azkenean pauperizazio prozesu bat lortzea, uhartean, jendeak ez izateko elikadurarik, botikarik, transporterik, eta beste hainbat gauza bere bizitza normalean. Eta horren ondorioz, gobernuaren aurkako ekintzak egitea. Azken finean, erregimen sozialista edo iraultzaileak porrot egiteko edo botatzeko. Hori izan da historian zehar bere helburua. Horretarako da blokeo ekonomiko finanziero eta komertziala. Horretarako da blokeo petroleroa momentu honetan, eta horretarakoa izan dira 200 piko neurri adizionalak. Aurreratuko dugu ere, ostiral honetan bertan jasoko dugula Manzaneda gurean eta Euskadi-Kuba elkarteko beste hainbatkideren balorazioa Euskal Herrira itzuli berritan. Eta nabarmentzekoa baitare, hauteskunde legegileen ostean, Mette Frederiksen lehen ministroak dimisio eman duela bere alderdiaren emaitzak apaldu ostean. Danimarkan, alabaina, bera izango da gobernu osatzeko saiakera egingo duena, eta orain parlamentua inoiz baino zatituago dago eta negoziaketak zailak izango dira, bloketako inork ez baitu gehiengorik osatzen. Moderatuek indar hartu dute eta ekonomia migrazioa lidergo politikoa Groenlandia daude eztabaidaren erdian. Federico Amargarren erregearen aurrean dimisio eman du Mette Frederiksen lehen ministro Danimarkarrak hala egiten delako. Bere koalizioak azken hauteskundetan berakada izan du. 12 alderdi daude parlamentuan eta haiekin erronda egin ondotik gobernu osatzeko nork hartuko duen lidergoari ari dira eztabaidatzen. Erregeak Frederiksen lehen ministro kargugabetuari eman dio horretarako ardura hasiera batean. Frederiksen alderdi sozialdemokratakoa da eta bera barne hartzen duen ezkerreko blokeak 169 eserlekuetatik 84 lortu ditu. Eskuineko blokeak 77, gehiengo absolutua 80ean dago. Moderatuek 14 lortu dituzte eta beraz eurak ere erabakigarriak izango dira. 2022ko hauteskunden ostean 6 hilabete behar izan zituzten akordio batera iristeko. Alderdi sozialdemokrata izan da bozkatuena bai, botoen 21,9%, baina 1903tik izandako emaitzarik txarna izan du. 38 eserleku izango ditu. Gaur egongo gobernuaren higadura dagakoetako bat, migrazioaren eztabaida, ongizate estatuaren inguruko tentsioa aipatu daitezke. Baina, lortu du lehen indarra izaten jarraitzea eta batipat, Estatu Batuakek Groenlandia bere egiteko asmoai lehen ministroak emandako erantzuna izan da nolabait handi batean eutsi diona. Frederiksen 2019tik dago boterean, 3. mandatu bat egin nahi du aurreko gobernuan sozialdemokratak, liberalak eta moderatuek egon dira, baina elkarrekin 70 eserleku dituzte. Beraz, beste aliantza batzuk lortu beharko ditu. Eta aipatuko dugu ere fronte energetiko berri bat zabalduz, Budapestek Kieben gaineko presioan ditu du, Hungariatik Ukrainara doa zen gas hornidura geldituz, hauteskunde kanpaina betean. Errusiatik datorren petrolio jarioa berriro ere bermatzea da Viktor Orbanek Zelenskiri eskaturiko baldintza. Hori da bai, Viktor Orban entzungo dugu lehenik eta behin. Hamarosan kormányülés, fontos előterjesztést teszek. Hungariaren erabakia sinplea da, baina eragin handikoa. Ukrainarrek Hungariako lurraldea zeharkatzen duen gaza nahi badute, Ukrainar lurraldetik pasatzen den petrolioaren sarbidea baimendu beharko baitute.
se han brindado apoyos. Gaineratu du Viktor Orbanek horietzen kortea biztan da, Orbanek lehen ministro ultraeskuindarrak etena pixkanaka aplikatuko dela, baina eperi zehaztu gabe neurriak funtsezko fluxu bat eragiten dio. 2025ko urrian Ukrainatik importaturiko gasaren ia erdia Hungariatik zetorrela. Gatazkaren jatorria Errusiako petrolio gordinaren hornidura etendura da. Druzhba oliobidearen bidez, Kieven arabera Errusia berriki egindako erasoen ondorioz kaltetu da. Ukraina dio segurtasun baldintze konponketak erakozten dituztela, Budapeste berriz arrazoi politikoengatik zirkulazioa blokeatzea eta xantaia leporatzen dio Zelenskiri eta bien arteko tentsioa gora egin du. Hungariak eta Eslovakiak otsailean eten zituzten jada diesel esportazioak Ukrainara errepresalia gisa. Gainera Orbanek betoa jarri dio Europako Batasunaren Ukrainaren babeserako 90.000 milioi euroko mailego bati eta etorkizunean Europar Batasunaren erabakia blokeatzeko mehatxu egin du Errusiako petrolio fluxua berrartzen ezten bitartea. Liskar energetikoa hauteskunde kanpainan ari da gertatzen Hungarian, agintean dagoen Fidesz alderdiak aurrekaririk gabeko erronkari egin beharko dio aurre, inkesten arabera Peter Magyar buru duen Tiszak oposizioko mugimenduak 10 puntuko aldea baitu. Orbanek orain bere diskurtso gogortu du. Zelenskiri apirilaren 12ko hauteskundetan eragiten saiatzea eta krisi energetiko eragitea bestea. Testuinguru horri Brusela astindu duen eskandalu diplomatiko bat gehitu behartzaio. Peter Ziaro atzerri ministroak onartu baitzuen zuzeneko harremanak izan dituela Sergei Lavrov Errusiako homologoarekin Europako Batasuneko barne elkarrizketean inguruan. Europako bazkide batzuek espioia izatea egotzi diotea. Eta aipatuko dugu ere, Mexiko kezka eta desadostasuna agertu dela Ameriketako Estatu Batuekin urte artean haizen zaintzapean zeuden 13 migratzaile hil ostean. Gobernuak ekintza diplomatikoak aktibatu ditu eta familiei laguntza legala eman die baita erantzukizunak argitzeko eskatu ere. Roberto Velasco Ipar Amerikako ordezkari ordeak prentsaurrekoan esan duenen 4 heriotza Kalifornian izan ziren, 3 Georgian, 2 Arizonan eta 1 Texasen eta beste bat Floridan, Missourin eta beste zehaztu gabeko leku batzuetan. Biktimek 19 eta 69 urte bitartean zituzten. Txostena diotenez 6 komplikazio medikugatik hil ziren, 4 suizidioatik eta aiziaren operazioetan, beste bat Dallaseko tiroketan. Eskerrik asko Iñatz. Bai, gero arte. Eta goizeko 9:00 gutxitara bidean esango dugu Kosner Baskoniak 118 galdu duela Izar Gorriaren aurka Euroligako 33. jardunaldian alternatibaz beteriko partida izan da eta luzapenean Belgradeko taldeak saria izan du, bereziki Txima Moneke Baskoniako jokalari ohiari esker. Partidaren azken txanpan berdintasuna izan zen nagusi. Forrestek azken atxean norgehiagoka irabazteko jaurtik eta izan dantzulok, baina baloiak gorbata egin du saskian 81 zirenean. Luzapenean Monekek eta Lubabu Kabarrotek euren leia berezia bizi izan dute. Frisch, bigarren mailako aktorea izaki, Baskonian, Izar Gorrian, rol horixe bera, oieleiek bete du, izan ere iruko eta mate batekin, 106koa jarri du 59,2 segunduren faltan. Ondoren Monekek errebotea itxi du Baskoniak etxean egin duen jortiketa batean, eta hortxe bukatu da partida. Eta aipatuko dugu baitare Imano Lopezek azken txapelketa 52 urte egin berritan jokatuko duela eta Zumaian bere jaioterrian emango dio akabera bere ibilbide profesionalari 23 urteko ibilbide oparoa eginez. Hilaren 30 eta apirilaren 6an jokatuko dira Zumaia Jai Alai Master Series txapelketako finalerdiak eta apirilaren 13an Santelmo egunez final handia. Eraman Jaialai elkarteak prentsa ohar baten bitartez azpimarratu zuenari so eginez Imanol López onena izan da. Ia debuta egin zuenetik erretiroko egunera arte. Frontoi guztietan jokatu du, formatu guztietan eta denetariko aurkarien kontra. 6 bider binakako txapeldun, banakako beste bitxapel, Euskolabel Winter Series bat, eta beste dozenaka txapel garrantzitsu. Daniako eta Miamiko tituluak, Orlandoko Zitrusak, Mexikoko txapelketak, eta Euskal Herrian Miarritzeko urrezko sisterak, Donibane Loizuneko nazioartekoak eta gehiago. Zumaiako Master Series txapelketan momentuko aurrelaririk onena izango du Lópezek lagun, Aritz Erkiaga, Espartzertarra, urte luzaz berarekin kantxa partekatu duen jokalariarekin izango duelako bazken aukera erretiratu aurretik Zumaiako puntistak.
Informazioaren aria. Badator Loraldia Festivala, martxoaren 9-tik 28-ra. Sormen ezberdin baten bila, hauxe da zure aukera. Musika, teatroa, dantza, hitza eta berpizkunde kultura lindartsua. Erosi sarrerak loraldiafestivala.eusen eta bizitu Baga Biga Iga Maurizia. Zure lekua hemen duzu. Loraldia Festivala, Euskal Kulturaren loraldia. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Izara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Arratsaleko 8:00 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizioan zaudela. Arratsaldeon daizuela. Arratsaldeon entzule, ongi etorri Naiz Irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz Irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira Naiz Irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru eta Egoi Belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelehenetik ostiralera arratsaldeko 8:00 aurrera. Naiz Irratia. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz Irratian. Informazioaren aria.
Basabutik zaiku abiatzen, ebenko eritxipiak iharausiz, aizeguek batzen. Beno, heldu zaigu, ostegun goiz honetan ere analisi mailaren tenorea eta gaurkoan naiz eta garako lankideak izango ditugu gurekin. Hemen daude, Alaia Sierra, Martxelo Diaz eta Iraia Oiartzabal, egunon? Kaixo, egunon. Zer modu zaudete? Ongi izan behar. Alaia, ez zaitu entzuten? Kaixo, egunon. Ondo, orain bai. Bueno, entzulek badakite, analisi mailak modu berezian hasten gabiltzala, aste honetan, korrikaren jarraipena eginez, beraz, bagoaz zuzenean, Gatika, Mungialdea, Uribe Butroe ingurura, une honetan Baratzea elkarteak dauka lekukoa 2104 kilometroan. Tipi-tapa, tipi-tapa. Zea maizen laguntzaz korrika, bestelako oiu ezoikorik ez, oraingoz behintzat, eta jakin nahi dugu, zuek zer, aukera izan duzu korrika egiteko, edo nola ari zarete jarraitzen korrika, Martxelo? Jo, gila esan, korritzeko aukerarik ez dut izan momentuz, behar da azken egunean Bilbora hurbildu beharko dugu, ze laneko kontua, ordutegiak eta bar guztian, Iruñean izan zenean lanean nengoen, eta atzo Donostia inguruan zegoenean ere, baita ere, beraz, momentuz, zuzeneko emisioa jarraitzen, gertutik, eta egia da, jendetza bildu dela toki guztietan, Iruñan izugarria izan zen, atzo Donostian ere izugarria, eta herri txikietan ere, edo herriberan beti, beste ezaugarri batzuk dituen eskualdean ere hor jendetza ikusi izan, eta uste, nahiz eta kriminalizaziorako saiakerak ere izan ditugu, baina ni uste honek ere erakusten duela korrikak azken urteotan hartu duen indarra ere, orduan hori jendetza, eta ni uste beste behin ere izugarrizko arrakasta izan duela korrikak. Iraia? Ni astelen gauean, ja aste arte ordurako, oraindik gauez pasatzen, eta beti dago gauez badauka xarma. Itxoen, uste orain bai. Barkatu. Bai, ni astelen gauean, aste artea zen dagoeneko, baina gaueko 12:00 inguru pasatu zen handoindik, eta, gauean badauka xarma berezi hori, pixkate itxaronaldia luze egin zitzaigu, baina gero pozik oso unkitutan, ikuste dut hori lortzen duela korrikak, ez? Jende asko batzea, eta unkidura horretatik bizitzen dugula, aldarrikapena denenean ere, eta espero dut larun batean beste inmersio txikitxo bat egitea Zumarragan, aurten albada 2 aldiz. Hori da. Alaia, eta zu ez dakit, Gasteiza ez da heldu, baina izan duzu aukeraren bandun baitera gerturatzeko, edo pazientzia zain zabiltza? Ez, herritik gertu pasatzen, baina ez nuen aukerarik izan medik harrapatzeko, eta hori, ostiralean pasako da Gasteiztik, gauean iritsiko da, eta, berandu bada ere, han harrapatu beharko, eta ja azken aukera izango delako, igandean Bilbora gerturatzen ez banaiz. Hori da. Eta bete-betean une oro korrika jarraitzen dabiltzenak, badira, Zaloa Badiola eta Garazi Kastaino lankideak, egunon? Egunon? Garazi? Horratzade? Bai, kaixo. Nontzaude? Kaixo? Egunon, Garazi. Bai, ez dekien ja konexio zoro hauekin entzuten aten induzuen ala ez. Une honetan gatikan gaude, Mungia atzean utzi dugu, baina eskualdean bertan jarraitzen dugu, Gatika herritik barna. Une honetan oso momentu polita bizi izan dugu, 2105 lekuko hartzean gaudelako hain zuzen ere, lekuko hartze partekatu batean, eta une honetan txirrintxarren gaitako emakumen elkarteak darama lekukoa, baina aurrez, pentsionisten izenean, Jose Ramon Bilbauk hartu du lekukoa, 81 urte ditu, eta ez dekizue zein sasoian egin duen korrika, tipitapa, Maldanbera, Kriston Irribarrea aurpegian, eta, une politak ikusten ari gara gaurko goizean, egia esan, pentsionisteekin ere izateko tartea izan dut Mungian, Peili nahi baduzu entzun egingo dugu zer kontatu diguten. Noski, diet.
Ezagite, entzungo dugu, segituan entzungo dugu. Nahi baduzue, nik jarriko dizuet, Bai, uste nuntzun jarriko zenela, barkatu, bai, venga. Bakizue, zuzeneko kontuak. Hori da. Oso ondo, badoa. Mungiako plazan, eta petoneta pasatzen ari dela, petoak salgai daudela iragartzen, begira jodit kolore gorria, eta denok dakigu zerrena den kolore gorria, gure pentsionisten mugimenduaren kolorea, hementxe daude mugiatarrak, uste dut mugiatarrak diretuko dugu. Egunon, zer moduz? Oso ondo, hemen itxaroten. Oso ondo, urduritasunarekin edo hotza, azkenan ez da inbesteko freskoin. Purbe denetari ez da, posa, batez ere posarekin. Zuek lan desente izan duzuez, korrikasi baino 2 egun lehenago, greba orokorra izan zen Hego Euskal Herrian, mugimendu pentsionista ere hor jota fuego ibili zineten, zuek ere mungian, tope? Bai, guk ere mungian, tope egin dugu, bai, egin dugu, bai. Eta orain, korrika iritsi dela ere, lanean ibilizarete pentsionista bezala edo korrika batzordeari esku bat botatzen? Ez, egia esan, gu hemen gauz alan eskatu dozkuelako, Esan dozko, zuek egon behar dozu eta, esan dugu, gu bagoaz. Zuekin mungian beti kontatzen dute pentsionistekin? Bai. Bueno, batzutan. Eta batzuk, hori da. Guztiek ez. Bueno. Gutxi horiekin edo kasu egiten duten haiekin galdituko gara. Eta esaterako, mungian nolako eskualdea da, eskualde euskalduna da, nola bizi duzu zuek, ikusi duzue denbora pasatzen ere bai, zer iruditzen zaizue? Horitxe komentatzen egon gara, oindala ez eza. Asko ateratzen garala korrikan, eta korrika gora eta korrika bera, baina gero mungi benetan euskaldun edala esatea askotxo izango litxike. Erabileran dagoela kaso gakoa? Bai. Eta ikusten duzu hor rutxunetxo bat? Bai. Akaso ere korrikak batzuetan laguntzen du, ez? Animo hori igotzen, arro sentitzen eta pixkat kaparrateratzen ere bai. Bai, horre da guretzako vitamina esaten dana. Baina benetan gero realitatea hemen behintzet eta mungian eta beti komentatzen dugu gauze bera, euskaldun, erdaldun asko dago. Ohitura, erdera zitea da, ohitura, batez ere, bai. Eta konta edazue, gaurko plana zein duzue? Etalde askotan gauz, Naiz eta hemen pentsionista moduen egon, gero bakoitza joango da, batzuk mendi sale taldera, beste batzuk antzerki taldera, leku guztietan gauz, Sprint bat botatzea tokatuko zaizuela orduan gorko gunean. Sprintia, bai. Sprintia beste batzuk zat. Apurkingo dugu. Beitu, amendik gorantza joan behar gara, ni erdira presnau. Nahiko eta soberan, ez da? Osongi, eskerrik asko bikote eta osongi pasata, ia balio duen ere belarrondoko batzuk emateko. Bai, bortarako bat ez bere. Eskerrik asko zuei. Testigantza ederra eskaini digutena eta atentzioa deitu dit. Euskaldun erdaldun asko daudela esan dutela. Mungiak ezakit, badu impresioa edo behintzat eremu euskaldun bat izan daitekelakoan, ezakit, horren ezagutza gehiena gure talde honetatik izan dezakena Zaloa Badiola da. Ezakit, zer diozu honi buruz, Zaloa? Kaixo, egia esan, bai, Bizkaitarra naiz ni, baina mungialdea apur bat urruti gelditzen zait. Egia da, agian mungialdeak izan dezakela bibo handiaren eragin gehiago, ez? Uzkuaragoago gauduen baina mugimendu handia duen herria da ere mungia, hori ere onartzeko. Eta orain, zuri dagokizunez, nondik antzabiltza? Begira, nire asmoa zen gaur goizean korrika aurreratzea horrela ibiltzen garelako, ez? Garazi furgoneta barrutik eta ni saiatzen naiz korrika aurreratzen, jendearekin egoteko korrika heldu aurretik, eta gaur ez da posible izan korrika ere badelako hori, ez? Momentuko improvisazioa eta horrelako ez ustekoak. Harrapatu dut korrika, nire aurretik doa, eta esan, jarriko naiz atzean, eta hemetik ere beste perspektiba bat.
ari gara, bueno, herrigunera iristen, eta dezenteko jendea dago, baserri bideetatik eta aritu gara, eta motroiotxoak ez du indarra galdu Mungiatik ona. Garazik ere agian hortik beste perspektiba bat izango du. Bai, badabil jendea, bueno, agian zaloa esango duguna da kontua dela, astelenetik abiltzala elkar gurutzatzen eta distantziatik elkarra gurtzen, eta nik uste zaloak gaur nahi zuena zala pixka bat nik gertuago egon Bilbora iritsi aurretik. Ez baina, bueno, txantxak albo batera utzita jataben sartu berri gara. EH Bilduk, jatabeko EH Bilduk eta Maruri jatabeko herriak daramate lekuko hori modu elegantean. Esan behar dut, oso ritmo ez dakit elegantearekin dabiltzala Mungia aldean, tipitapa literalki, mantxo dijoaz. Eskoletako aurte xente ikusi ditugu, nik uste tarteko bideak orain lasaiago egingo dituztela kasu honetan, eta talde txikiagoek, baina herrietan etengabean egongo direla batzen eskolak, aste tarte goizak horrelakoak izaten dira normalean korrika egunetan, eta bai, ikusten ari naizena da, burutxo batzukola bustita, tarteka, euria egiten duelako, baina, bueno, gaude momentuz olako zaparrada potolorik ez dugulako lortu. Eta ez dakit zaloak adibidez lortu duen saiesbideren bat hartzea iruditu zait eskapata zaloa. Garazi, oraindik ez, egia esan, gustora noa korrikaren atzetik komentatzera nintzen. Adiktiboa da. Begira, ari naiz Jone Goirizelaia ikusten momentu honetan irten delako korrikatik, berak ere eman ditu bere pausoak. Esaten enbilena, perspektiba honek ematen du kotxe eskoba doazenei erreparatzeko momentua. Ari zinen komentatzen pensionistek hartu dutela momentu batean lekukoa, eta oso polita izan da atzeko perspektiba, 3 emakume adindu egon direlako atzean, elkarri kolpetak korrika egiten 3 zetoa jantzita. Eta momentu honetan ere, adinezkorako gizon batek hartu korrika eta nolako martxa, Bai, nik esango duke... Emakume hori txirin atikako emakume taldekoak izango ziren, zaloa emakume horiek, ziurraski. Nik esango duke ritmo bixiza marra daramala korrika goizunetan, bereziki Mungiatik irten direnean, bizi irten dira, eta ez dakit, sare sozialetan ikusi dut, esaterako bideo bat non ikusten den, pertsona batek 5 orduz egin zuela korrika gutxienez, horixe bera ikusi ahal izan zutela bideoen bitartez, eta ez dakit, ikusten duzu ezuekola, pertsonaren bat hor bete-betean jarraitzen duenikan, ordu luzez, edo zaloa zuek ikusten duzuela pertsona horiek denbora luzez egon ostean hor nola ateratzen diren? Begira, mungian sartu eta oraindik irten ez denik badago. Horre izaten da ez, agian eskualdeari huelta eman, gaitasuna duenak hartzo esaterako leharti baitik nire eskualdetik igaro zen korrika, eta jendeak ondarrun hasi eta lekeizion amaitu zuen Markina, Ulezpi, Gizaburuaga eta guztiak pasata, beraz badago horrelakorik ere. Garazi? Garazi agian deskonektatu. Ez dakit, garazirekin badirudi konexioa galdu dugula. Goizeko 9:00 heldu dira, agurre esango dizuegu, baina adi ongo gera egunak ematen duenari. Dagokienez korrikan, eskerrik asko zaloa eta garazi. Gero arte. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 pasata, erasoa burutu zuen ertzaina identifikatu ezin dela argudiatuta epaileak Amaia Zabartaren kasua itxi ostean, egun hartan bidegabeko biktima bat egontzela onartu du Bingen Zupiria
barne eta segurtasun sailburuak, baina auzitegiek ebazitakoa errespetatu behar dela dio. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pegi, egunon, entzule guztiak, bada, epaia... Egunon, bai, entzule guztiak entzuten zait, tira, esandakoa, epaia publiko egin denetik lehen aldiz hitz egin du segurtasun sailburuak kasu honetan SER irratian, entzungo dugu. Lo que sí quiero decir es que, efectivamente, creo que la familia en esto tiene razón y también lo dice expresamente el auto de la juez que ha decidido archivar el caso, que se produjo una víctima injusta en aquellas 2 horas que duraron los incidentes en torno al partido entre la Real Sociedad y el Paris Saint-Germain. Zupiriak dio egun hartan liskar batzuen bidegabeko biktima izan zela Amaia Zabarte, epaileak berak onartu bezala bere autoan, baina epailea da era berean ebatzi duena, ez dagoela modurik jakiteko buruan kolpatu zion ertzaintzaren foan jortigai bat izan zenik, ez da buruan ostikorik eman ziotenik ere lurrera erori zenean heldu zezion irudietan alakorik baieztatu ezin delakoan. Hori guztia autoan ikusiko duzue. Gogora ekartzea Reala eta PSG-ren arteko partidaren atariko ertzaintzak hainbat aldiz kargatu zuela herritarren aurka, haien arabera zaletuek hasitako liskarrak baretzeko. Zalek ordea diote liskar horiek ertzaintzaren eskuartzaren ondoriozkoak izan zirela. El procedimiento judicial aún no ha acabado. La familia tiene todo el derecho del mundo, si no está de acuerdo con ese auto, a recurrirlo ante la propia juez. Bada eta gainera todo SER erratean emandako adierazpen horietan segurtasun sailburuak Amaia Zabarte berak eta familiak eskubide osoa daukatela helegitea jartzeko, horretarako eskubidea ematen duelako epailearen erabakia jar dezakete epaitegi horretan bertan Lurralde Auzitegian Gipuzkoan edota haieka laneko baluten goragoko instantzietan Pegi. Gero aipatuko dugu aipatuko ditugu geroxeago Zupiriaren hitz horiek, baina egunaren nondik norakoak aipatzeko unearen heldu zaigu. Lander Martínez, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, Gasteizko Legebiltzarrean osoko bilkura... Itxoin Lander apur bat, mikrofonoa martxan denean, hasiko era Lander. Egunon Pegi, egunon Pegi eta egunon entzuleok. Gasteizko Legebiltzarrean osoko bilkura eguna izango da gaurkoa gazteriaren legea izango da jorratuko dituzten aipagaien artean nagusia. Gaurkoan Nafarroan ere osoko bilkura egitekoak dira aipagaien artean abiadura handiko trena, ekialde ertaineko gatazka eta korrika izatea aurre ikusten da. Bestalde, Seaska, Bigabai, Euskal Aziak eta Ikasbiranek agerraldia egingo dute basoaren inguruan eta Arabako lurraren defentsarako plataformek Lakuako gobernuaren aurrean alegazioak aurkeztuko dituzte solariaren makroproiektuaren aurrean goizeko 11etan Gasteizen. Goizeko 9:00 Donostian Bentaberriko etxebizitzen aferan eragindako bizilagunek elkarretaratzea egingo dute. Gai hau bera ere Gasteizko Legebiltzarreko osoko bilkuran jorratuko dutela aurre ikusten da. Eta Iobek urteroko txostenaren aurkezpena egingo du. Bestalde Lab sindikatuak prentsaurreko egingo du Lakuako hezkuntza sailak ez duela euskalduntzen salatzeko. Eta prentsaurreko egitekoa da ere herri antifasistak taldea goizeko 11:00 Iruñean deseskolatze egoera eta Maestro Abila Fundazioak arginan onduen egoitzara joaten diren aurrei eragin liezaieken balizko eskubide urraketa salatzeko. Arratsaldeko 6:00 Justiziarentzat plataformak agerraldia egingo du kasuaren gaineko balorazioa egiteko. Eta Hondarribin arratsaldeko 6:00 protesta egingo dute alarde parekideko kideek udalaren osoko bilkurarekin bat eginez. Bestalde gaurkoan ere ertzaintzaren hauteskundeak egingo dira. Ekonomia gaietan 1976ko Lasarteko Michelin enpresako greban parte hartu zutenen batzarra egingo dute. Bestalde elak deituta Bizkaiko residentzietako langileak kontzentratuko dira eta beste kontzentrazio bat Olatekeko langileak Legution bilduko dira. Asteartenetan hildako garraiolariaren heriotza salatzeko. Kiroletan, Saskibaloiko emakumeen kopako partida izango da gaurkoan, arratsaldeko 6:00 Zaragozan jokatuko du IDEKak. Txirrindularitzan itzuliaren aurkezpena egingo dute goizeko 12:00 Bergaran, eta 12:00 ere beste aurkezpen bat kasu honetan zesta puntan banakako laboral kutxaren txapelketarena. Kulturan agur esan barik, Gatiburen agurreko dokumentaren aurkezpena egingo dute goizeko 10:00 BBK aretoan, situazioak ekimenaren barruan Andrea Kaneparen inurribideak erakusketaren aurkezpena egingo dute ere Tabakaleran goizeko 10:00 eta Donostian ere Ekain Artelanaken Malen Agirreren Larroxak eta Oioak erakusketak ateak irekiko ditu goizeko 11:00. Bestalde, Jon Bergerren 7. gizona liburuaren aurkezpena egitekoak dira, eta ordubete beranduago goizeko 12:00 leku berean Mandasko Dukean MK Bildumaren barruan kokatuta Juan Gelman eta Elizabeth Bishopen antologiak aurkeztuko dituzte ere. Guzti hauekin geldituko era. Eskerrik asko Lander. Gero arte.
errepide daukina ez egoi badu nabarmentzeko jazoeraren bat? Pegi, besterik gabe esatea eta barkatuko gaituzten zulok, gaur arazo tekniko pare bat edukitzen ari gara, edozein kasutan, errepideetara begira, uneotan, eta Pegi, lehentxeago aipatu dugu nazional bateko korapilori askatuta, badakizue, istripua izan dela, bertan duela ordu bete inguru, bi errei itxiber izan dituzte, mantendu dira tarte batez autopilaketak, baina bertatik, baieztatzen digute trafiko zuzendaritzatik egoera lehen goratu dela. Seguraldiari dagokenez esango dugu. Egun lainotxua daukagula gaurko honetan Euskal Herrian, esango dugu, tarteka ere euri zaparraderen bat edo xirimiriren bat edo beste izan dezakegula, temperaturak freskoak, une honetan 4 gradu Gasteizen, 5 gradu Iruñean, 7 Donibane Garazin, 8 Maulen, eta 9 gradu Bilbo ala Baionan, berriz Donostian une honetan 11 gradu, eguraldiaren xehetasun guztiak, Iker Ibarruzeak. Giro kaskarrerekin jarraituko dugu ostegun honetan eta negu tankeratxo bat ere hartuko du. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek beti ere trinkoagoak izango dira ipar isurian. Bertan gainera zaparrada giroa nagusituko da, goiz partean sarri xamar botako du eta tarteka bizi botako du, bereziki mendi inguruetan. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka bat pasako du, baina askoz gutxiago botako du eta orokorrean lurraldearen hegoaldean, Araba hegoaldean eta Nafarroa hegoaldean ateri eutsiko dio. Arratsaldean euria bereziki Kantauri erxurialdean, baina ekialdera mugatuko da, hau da behien bat Bizkaia ipar partean botako du. Ondoren, batez ere Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean, hor euri gutxiago izango da eta hego isurialdean. Nahiko ateri utziko dio, gau partean ordea berriro ere ipar isuri osora zabalduko da euria. Haizeak ipar mendebaldetik joko dugu izan, arratsaldean ipar tenteagoa izango da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, bat zeropetik eta 8 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz beheraka jarraituko dute eta giro hotza izango da, ipar isurian, orokorrean 8 eta 12 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurian 5 eta 13 gradu bitartean, temperatura maximoetan hotzenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eurtuko dira eta altu xamarro den lekuetan, altuenak aldiz herriberan, eta elur mailak ere bera egingo du eta orokorrean 1000 metrotik gora botako du, naiz eta lurraldearen mendebaldean zertxoet goraxeago botako duen. Bai. Bagoitzeko 9 eta 9 dira. Euskotrenek jakinarazten du. Euskarak gara, martxoaren 29an zatoz Bilbora Euskotrenekin eta ospatu korrikaren 24. edizioaren amaiera jaia. Zerbitzu bereziei buruzko informazioa webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Bai, entzungo enuen Alkain sukaldeen denda berria ireki dutela. 600 metro kuadroko erakusketa, aurrekontu mota guztietako sukaldeekin. Alkainen espezialistak dira, neurrira egindako sukaldeak sortzen dituzte, eta inork ez bezala ematen dizute aholku. Eta kalitate prezio harremana ezin hobea da. Hondarribiko Alkainen dago. Bai, Alkainen. Aurten ere, 11 egunez eta 24 orduz etenik gabe, korrikaren jarraipen berezia eskainiko dugu 11an. Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte, une garrantzitsuenak gertutik jarraituko ditugu. Eguneko kronikak, zuzeneko konexioak, albiste boletinak eta hiriburuetako saio bereziak izango dira 11an. Horrez gain, 11.eus 24 korrika webgunean, korrikako eduki guztiak zuzenean eta nahieran ikusteko aukera izango da. Baita zure korrikako kilometroaren bideoa ikusi eta deskargatzeko aukera ere. Jarraitu korrika 24 orduz, zuzenean eta euskaraz, 11an. 11, herria egiteko. Jaun Andreok, pilotazaleok, astadilla, punpairez. Ikaragarri gustatzen zat bere estiloa. Maialen Iriarte bezalako politikarik ez da Euskal Herri oson. Ordiziko saioan bota zuen erronka Inigo Aranburuk eta heldu egin dio Maialen Iriartek. Astearte honetan martxoak 31 grabatuko dugu saioa eta naiz irrateko entzulei bertan egoteko aukera eman nahi dizuegu. Aramburu, aurrera! Martxoaren 31an Punpairez saioko 3 atal grabatuko ditugu Donostiako gure estudio nagusian. 4etan Maialen Iriarte eta Inigo Aranbururekin, 5 Nerea Aliasekin eta 7 Kaka ikuskizunaren sortzaileekin.
Punpairez ikuskizunaren grabaketan publiko gisa parte hartu nahi baduzu, idatzi info@naizirratia.eus helbidera edo gure WhatsApp zenbakira. 644-63-299. 644-63-299. Punpairezen grabaketa. Zatoz. Aurten ere, 11 egunez eta 24 orduz etenik gabe, korrikaren jarraipen berezia eskainiko dugu 11an. Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte, une garrantzitsuenak gertutik jarraituko ditugu. Eguneko kronikak, zuzeneko konexioak, albiste boletinak eta hiriburuetako saio bereziak izango dira 11an. Horrez gain, 11.eus 24 korrika webgunean, korrikako eduki guztiak zuzenean eta nahieran ikusteko aukera izango da. Baita zure korrikako kilometroaren bideoa ikusi eta deskargatzeko aukera ere. Jarraitu korrika 24 orduz, zuzenean eta euskaraz, 11an. 11, herria egiteko. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 13 hemen jarraitzen dugu, Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurko honetan, kazetarien laguntzaz, eta esango dugu, pasaden astean greban izan zirela medikuak, Espainiar gobernuak ezartzen duen estatutu markoa delakoak kexak eragin ditu eta hainbat astero aste osoko grebak burutuko dituzte, egoera aldatu ezean, bizi duten egoeraren berri jakin nahi izan dugu, eta horretarako itsasoen lankidea Ainara Merino eta Sara Lizaga medikuekin izan da. Medikuek astebeteko grebak deitu dituzte estatutu propio bat aldarrikatuz, egun bizi duten egoeraren berri izateko, bi mediku elkarrizketatuko ditugu, gainera digestio espezialitatekoak Donostiako estudioetan da Sara Lizaga eta Bilbon Ainara Merino. Kaixo biei. Kaixo Leon bai. Arratsaldeon, ni Sara naiz, baina traumatologoa naiz, Traumatologa, bale, ados. Barkatu. Bueno, hasiko gara aipatzen deituriko lehen greba asteetako bat amaitu dela. Nolako balantzea egiten duzue aste horretaz? Ni hasiko naiz, bueno. Lehenengo irakurketa, nik uste beti negatiboa honeaino iritsi behar izateaz. Edo iritsi behar izateagatik, ezta? Greba bat inoiz ez da gustokoa eta gure kasuan ez guretzat eta batez ere ez pazienteentzat ez da aukera polita. Baino behin greba egiteko erabakia hartuta, irakurketan ikuste dut positiboa dela. Geroz eta jende gehiago batzen ari da mugimendu edo aldarrikapen honetara, ez? Oso zilegi dela uste dugun aldarrikapen honetara eta alde horretatik pozik. Bai, ni ados Zaragaz, ez pena da, aurreko bi asteekin ez dugula ezer lortu eta hirugarren aste honetara heldu izana, ez da? Baina azkenean honek egiten da dituena da batu medikoen artean, gure helburua lortzeko eta, zentzu horretan lortu eginda. Orduan positiboa, baina negatiboa, azkenean mina egiten diegu pazienteei, familiei, eta, horrek asko mintzen gaitu guri. Pazienten ganduen eragin horrek, sentitzen duzue nola baite atxikipenik edo kontrara desadostasunik eragin duen? Desadostasuna, ez, hori ez dugu jaso, adibidez, pazienteak nik behintzat zuzenean, esaten dugut aurrera bota ardula, azkenan euren osasuna dau borroka honen atzean, gure osasuna, gue bai pazientea gara, gue bai dauzkagu amak, aitak, seme alabak, ez, eta guztion alde gauz borrokatzen, ez bakarrik mediku moduan, baizik eta gizartearen alde gauz borroka honetan horrela egiten, orduan horretatik bai nabaritzen dugu lagun artean, eta pazien artean atzikimendua bai. Ados. Bueno, medikuarena izan da gizartean prestigio izan duen ofizioetako bat, historikoki, sentitu duzue hau aldatu izan denik, ala oraindiko dago halako estatus bat? Zara. Bai, nik aipatu nahiko nuke zentzu horretan Itxaso Bengoetxearen artikulu, ezta? Nik uste dut Itxaso Bengoetxeak hitza jarri diela gure sentimendu askori, eta hemendik eskerrak eman nahi dizkiot, ez dut pertsonalki ezagutzen, baina eskerrak eman nahi dizkiot,
Eta nik uste historikoki prestigio dun lanbidea zela, ez? Beti izan da, medikuarena, baina gaur egun ez gera, orain dela, ez? 40 urteko korbatadun gizon eta etxera iritsi eta ez etxean emaztea aurrak zaintzen, ez dakit, ez? Osea, erabat aldatu da errealidade hori, ikusten duguna beste gauza oso desberdin bat da, pertsona normalak gera, hori seme-alabak ditugu gehienak, Ainara ere medikuntzako fakultadeko irakaslea da ni bezala, eta nik uste klaseetan ikusten ari gerala geroz eta emakume gehiago gerala, eta horrek noski eragin bat daukala gure lanbidean ere bai, ez? Nik uste gizarteari hori helarazi behar zaiola. Ez da lehenoko, prestigioa bai, nik uste, errespetu bat badaukagu gizartearena, bai noski, eta ez, hemen gaudelako beraiek laguntzeko. Baina pertsona normalak gera. Hori nik uste kontatu beharreko zerbait dela. Bai, medikuaren irudia bera aldatu dela gian ere. Gainera zentzorretan, aipatu behar, biak promozio bereko medikoak zaretera. Ez dakit, esango zenukete, zuen ikasle garaietako espektatiba horiek bete direnik, edo aldatu direnik zentzuren batean? Nik uste ikasle zarenean doinoko urrun zauz, ezta? Eta, ni ez neman medikuntza ikasi prestigio lanbide bat zalako, ez? Nik uste bokazioa horren atzean beste gauza asko dakar. Eta, behintzat ni pentsatzen nuen, lan baldintza onak ukero nituela, beste moduak, errespetatua, eta gero heltzen zara, eta eske prestigioa, nik uste dut orain garela zapalkuntza. Hori, zapalkuntza, maltratatua, guztiz kontrakoa, baina, nik uste dut zara ez nik fakultatean ez ginen sartzu horretan, gure behintzat promozikoak ez gara holan, eta, bai, nik hori, medikuntzaren feminizazioak, aldaketa oso handia ekarri dago, ez? Hori, esaten du, hori bitxura korbata dunan, edo orain guztiz aldatu da. Eta bai empatiarekiko, bai aldatu da, eta harrian horrek eraman gaitu, bai, egoera honetara. Osasungintzaren egoerara itzulita, azken hauteskunde kanpainan osasungintza publikoaren egoera bera kezka nagusietako bat izan zen. Zuek nabaritu izan duzuelan egoera ere kaskartzen joan denik denboraren poderioz? Bai, ez dago zalantzarik. Ez dago inolako zalantzarik. Osasungintza, osasun publikoa, barkatuko didate politikariek, baina pikutara doa. Eta medikuok barrendik eskatzen ari gerana da konpromezu bat epe luzera. Guk badakigu hau ez dela epe motzera konpon daitekeen zerbait. Guk badakigu honek konpromezu bat eskatzen duela epe luzera gauza asko, egiturazko aldaketa bat behar duelako osasungintzak eta nik uste hemen behintzat ni Donosti Ospitaleko medikoa naiz eta hor daukagun taldean oso argi daukagu gure helburua, ze badakit zalantza asko daudela eta iritzi desberdinak eta oso errespetagarriak daudela, baina benetan gizarteari transmititu nahi dioguna da osasun sistema publiko duin batengatik borrokatzen ari gerala zalantzarik ez izan mesedez. Bai, nik egitu nahiko nuke, sistema ezin dela mantendu medikuen gainkarka hau mantentzen. Ze azkenan apurtu egingo da, ez? Apurtu egingo gaitu, eta hau ez da bidea. Orduan hori da gure grebaen helburua. Gelditu behar da, eta sistema guztiz aldatu beharko da gu apurtu baino lehen. Bai, bitartekaritza politikoa aipatu duzu, Sara, hor Lakuako exekutiboak osasun ituna garatu zuen legegintzaldi aldaketan, nola bizi izan duzu hau, ez dakit, zuen kezka eta kexak entzun dituzte, itun horren ostean etorri da aldaketa nabarmenen bat? Aldaketa nabarmenak ez, esken ikuste orain eskatzen ari gerana da Azteko, edozein langilek eskatzen duena, ez, 35 orduz lan egin nahi dugu. Ez dugu 24 orduz jarraian lan egin nahi. Agenda mugatuak nahi ditugu. Dira, gauza oso zehatzak, eta nik uste hori azkenean eseri eta medikuokin negoziatu beharreko gauzak direla. Eta nik uste hori
dela aldarrikatzen ari geran beste gauza garrantzitsua, ez? Osea, guk hartu nahi ditugu medikuoi dagozkigun erabakiak. Hori, eser daitezela benetan barrutik bizi degunokin. Bai, azkenan, itun hauek urrun geratzen dira. Urrun geratzen dira, segu gara medikuak, egunerokoa, askotan ez daizut, lehenko aldian da ni irrati baten nagoela, ez da nire lana. Osea, politikoaren lana geldatzen da urrun, eta ez dituzte azkenan gure eskabideak helarazten. Ez dakite gure eguneroko lana zein da, orduan, hori da nahi dugunak. Gu jesarri, gu gure duintasuna erabiki, gure ezaugarri bereziekin, eta hauek eske politikariak ez dituzte ezagutzen. Eta Holanda. Bueno, grebaren kexa nagusia estatutu markoa da, baltzen ekiten estatutu honen baitan zeudela zuen lanbaldintzak? Nik askotan esan dut, ez dakit entzun dezuten dagoeneko, lehenengo greba eguna izan zen ekainak 13 eta nik ekainak 12 ez nekien estatuto markoa zer den, onartu beharra daukat. Bai, Holanda, ni bai, hasi gara orain, ezta, ezagutzen zer dan, azkenik uste dut hori, beti, hori esan dozunez, artikulu oso polita da itzazona, medikoa beti gaude gure lanean sartuta. Orduan, eskubideak egon dira urrun, hau da, gure lana zen, zure lanagin, ondo egin, zure 24 orduak, eta gainera kejatzen bazara, aula zara. Orduan beti egon gara, eskubide hauetatik kanpo, inoiz ez gara sartu historianetan, eta batean begiak ireki edo zabaldu dugu, eta zan dugu, bai eske, behitxu, guk bebai gure eskubideak eskatu aldoguz. Bueno, eta nolako aldaketak jaso beharko lituzke estatutu markoak zuen egora hobetzeko? Bueno, lehen da bizi, lan baldintza duinak. Ez? Hori esaten dauela Sara, beste langilea dauzkatuen 55 ordu badira, errespetatu, ezta? Guardiak, ez? 24 orduko guardien amaiera hori. Asistentzarako bai denbora mugatu, adibidez, ni unibertsitatea naiz, residenteen tutorean nago, naz bai, eta beti hori nire lan eremutik kanpo egin behar da, dozentzia oso importantea da, etorkizuneko medikuak bai formatu egin behar dugu, denbora uki behar dugu horretarako, ezin da izan dana lankarga, ez? Egonkortasuna, bai plantilletan, hori ezinbestekoa da, lehen arreta zaindu behar da, ezin dugu kupoak mantendu amaiera arte, pazienterako denbora, guardia lokalizatuak. Nire kasuan guardia lokalizatuak ez dauz inongo legislazioa. Beti izaten da, erkidoak legislatu behar dituztela, baina ez dago, ez da osietan, orduan gu limbo baten gaude. Ez, hori, ez dakik oso zer gehiago nahi gehitu nahi dozu, Sara? Ez, hombre, bi ardatz nagusienak dira hori, ez, alde batetik lan baldintza duinen aldarria, hori zalantzari gabe, eta hor hori, lehen arretarako, lehen arreta hobetzeko neurriak ere, lehen arretakoak ez geragu, baina badakigu horratzean kide asko eta asko daudela lanean, nik beti defendatu dut, lehen arretak ondo funtzionatzen baldin badu, ospitaletan ere ondo egongo geralako, ezta? Orduan, lehen arretak neurri neurri zehatzak behar ditu, eta lehen behar ditu, ze bestela dena pikutara jungo da. Hori lan baldintza duinen inguruan, eta gero beste alde oso garrantzitsua negoziazio eremuarena, ezta? Nik estatutoa irakurtzen hasi nintzenean, eta hontaz guztiaz jabetzen hasi nintzenean, ezin dut ulertu. Estatutoan esaten du, kapitulo medikuentzat aparte egiten duten kapitulo horretan, besteek erabakitzen dute guk bakarrik egingo ditugun neurriak. Zuk erabakitzen baldin baituzu, zuretzat 35 egingo dituzula, zergatik medikuek egin behar ditugu 55. Gure baldintzak guk ezagutzen ditugu, gure formakuntza, gure ardura, erabat desberdina da, eta nik uste dut hori ez dela eztabaidagarria. Hori, orduan, gure negoziazio eremua nahi dugu. Ez dakit estatuto propio deitu nahi duten moduan dei dezakete. Baina gure lan baldintza horiek guk negoziatzeko modu hori blindatu egin behar dela nolabait, nik uste hori argi daukagula.
Bestalde, azken kontu bat, gainetik aipatu ditugu guardiak, baina esan bezala, gainetik pasa dira, horretan ere sakondu nahi gainuen, hori baita gatazka iturri nagusiena edo nagusietako bat, zuen kasuan nolakoa da esperientzia hori guardekin, zein izaten da guardietako lan antolaketa eta bar? Bueno, nire kasuan guardia lokalizatuak egiten doaz, esan dut moduan, eta, bueno, askotan ez dakizu guardia noiz tokatzen bi hiletako igual aurretik badakigu ze guardia izan, baina ez dakigu urte osoko planifikazioa. Vale? Gero ni guardia lokalizatu baten nago, goizeko 4 deitzen didate, ni nire etxean nago, nire familiarekin, familia osoa esnatu egiten da. Ze holan da gure errealitatea. Ez gara beste ez jerarkikoak ez familian gaude, esnatzen ga, ni lanera noa, goizeko 6 ospitatetik etartzenaz, eta goizeko 8 bueltatu behar naz. Eta pazienteak atenditu behar ditut. Vale? Eta hori, noanean eskatzera edo ordu deskantzoiek, ezin dut eskatu ze ez dago legislazioan. Ez dago inon idatzita nire deskantzua. Ez daukat eskubiderik ze ez dago idatzita. Orduan hori pazientea jakin behar dau. Nik urrengo gunean komplikazio bat daukat eta nire responsabilidadea da, baina sistemak behartu nau hor egotera goizeko 8. Ze ez dago inongo legislaziorik. Orduan, bai, ni babesgabitasunagaz nau, baina pazientea dago zuzenean hor babesgabe. Eta hori gizarteak jakin behar dau, ze ez dago legislazio propio bat horretarako, eta ezin gara kexatu, eta sistemak eramaten gaitu horretara. Orduan, sistema aldatu behar da, ezin dugu hori mantendu. Sara? Nik 24 orduko guardia presentzialak egiten ditut, eta bira, kasualidadez, atzo egon naiz guardian, gaur aste azkena da, ezta? Hori, aste artean goizeko 8 sartu nintzen, eta gaur goizeko 8 atera naiz, eta aitortu beharra daukat, ez da ohikoa eta aldaketa baten gatik izan da, baina bihar berriro ere goizeko 8 sartuko naiz, eta ostiralean goizeko 8 aterako naiz. Ez da ohikoa, hori ere esan beharra dago, horrelain jarraian egitea, baina batzuetan, guardiak gure ardura dira, aldaketaren bat behar baldin badegu, edo zerbaitegatik ez baldin edo porretan, edo danadalakoagatik, guardia hoiek derrigortuta gaude egitera, orduan guardia hoiek aldatu egin behar ditugu, eta batzuetan horrelako gauzak suertatzen dira, ez? Eta hoxe, 24 orduko guardiak, askotan oso luze egiten dira. Batzuetan guardia lasaiak ditugu, baina beste batzuetan aurreko batean ere kontatu nuen egun osoa pasatzen duzu kirofanoan eta hori ez, ikusten duzu beste estamentuak nola pasatzen diren eta txandaldaketak egiten dituzten eta zuk hor jarraitzen duzu eta arratsaldeko 8 lerreginda zaude eta oraindik 12 ordu dituzu aurretik. Hori da gure realidadea. 24 orduko guardiak ere errealitate bat direlako, gurean izan ditugu Sara Lizeaga Donostiatik eta Ainara Merino bertatik, Bilbotik. Badakizue hurrengoetarako ere zuen borrokaren berri emateko zabalik dituzuela bi estudioetako ateak eta zorte on borroka horrekin eskak. Eskerrik asko. Bai. Goizeko 9:30 heldu garela zelako testigantza Ainara Merino eta Sara Lizeagak ekarri digutena. Esango nuke, akaso gaur bat egin dezakegula atentzioa zerk deitu gaitun gehien, ze hemen genbiltzala, guztiak altxatu dugu burua aipatu duenean, zalantzarik ez dutela, eta osasun publikoa pikutara doala. Hitzez hitz hori esan digute, hemen, gure muturren aurren eta publikoki. Eta horrek, adierazpen horrek, kezkarako bintzat eman dezake besteak beste, Iraia? Bai, ez da, nik uste askotan nahastu egiten dela askotan jendartean ez, eman dezakelako lan aldarrikapenez edo lan eskubidez bakarrik hitz egiten dutela, eta nik uste eta dela sintoma argi bat edo irudi oso argi bat erreflejua delako osasun sistemaren egoera zein denez, hau da, medikuek euren lan baldintzak hobetzeko eskakizuna jarri dute mahai gainean, baina horrek esan nahi du, sistema bera ez dagoela ongi antolatuta, ez dituela behar dituen baliabideak, eta horrek eragina duela ondoren
gutako bakoitzak jaso dezakegun arreta horretan, ez? Eta nik uste dut garrantzitsua dela pixka bat fokua horretara zabaltzea, ez? Ez mugatzea norbaiten lan baldintzekiko aldarrikapena dela soilik edo norbanako bakoitzak gure eskubide, ez? Paziente bezala ditugun eskubideetara mugatzea, ez? Edo kexatzea medikuek greba egin dutela, edo medikuak ez daudela, edo sistema oso batetaz hitz egiten ari gara, eta uste dut aspaldi gainera jarri dela mahai gainean kezka hori, ez? Baita maila politikoan zer egin behar dugun, kasu honetan, ez? Euskal Autonomia Erkidegoaz hitz egiten ari garenez, osakidetzaren inguruan, ez? Baina ikuste dut eztabaida hor dagoela eta pixka bat garrantzitsua dela entzutea zer kontatzen diguten pixka bat foku hori zabaltzeko eta sistema osoaz hitz egiten ari garela kontziente izateko. Bai, kezkagarria da, ez? Eta, sistema publiko guztia medikuekin horrelako baldintzetan egotea, ez? Adibidez, guardiena, nik uste, langileen oinarrizko eskubideen kontra doa, ez? Langileen estatutuak esaten du txanda batetik bestera 12 orduko tartea egon behar dela, ez? Eta hori oinarrizko lege bat da, eta medikuen kasuan ez da betetzen ari. Eta horrek ere ondorioak ditu geho sanidade publikoan ematen den kalitatearekin, ez? Kalitatearen kalterako dalako izugarri inolako zalantzarik gabe. Dena den, niri medikuen aldarrikapenak eta behar da injustua izango naiz, eta baina horrela ikusten dut eta horrela esan behar dut. Punturen bat ere ikusten dut korporatibismo puntu handi bat ere badukatela. Kasu honetan ez dute aipatu, baina Nafarroan ere arazo bat izan zen, mediku askok, eta esaten ari naiz, eta berriro esangoet, injusto izango naiz behar da mediku askorekin, baina badira mediku askok geok bere kontsulta pribatua dutenak. Eta kejatzen ari dira, ordu asko ematen dituztela, eta gero osakidetza edo osasunbidean lan egin eta gero arratsaldetan beste kontsulta pribatu bat izatea, pixka bat planteamendu guzti honetatik kanpora joaten zait. Eta berriro diot, behar bada injustua izango naiz, eta ezagutza ditut mediku asko hori ez dutenak egiten, eta izugarrizko lan karga dituztela guardietan. Baina beste realitatea ere hor badaukagu, eta nire hori ere aipatu behar dugula. Eta honekin batera medikoen gaiak erabakitzea arraro egiten zait ere. Enpresa batean lan hitzarmena da langile guztien baldintzak arautu behar dituena. Eta esateet, guardiak adibidez, nik uste oinarrizko legearen kontra egiten dutela, baina medikuen gaiak, medikuek erabakitzea, korporatibismo gutxa iruditzen zait, eta ez nago horrekin ados. Beste aldarrikapen askorekin bai, baina horrekin adibidez ez. Fabrika batean, adibidez, langile guztiek hitzarmen bat izango balute eta ingeniariek beste bat, arraroa egingo zitzaigun, ez? Eta behar bada ñabardurak egongo dira, baina uste aldarrikapen hori ere mai gainean jartzen dutela medikoek eta korporatibismo hori adibidez, ez zait batere gustatzen. Esan bezala, dituzten aldarrikapenak eta lan baldintzak kaskarrak dira, eta horiek konpondu behar dira, azkenean, osasun sistema publikoaren bermerako izango litzatekelako, baina mai gainean jartzen dituzten eskaera batzuk ni uste behar bada kezkagarriak direla orokorrean hartuta, eta esaten dut berriro ere injusto izan daitekela ere. Eta Alaia, zure ikuspuntua ere ezagutu nahi dugu? Bai, nik uste dut ja guztiok badakigula eta argi dagoela osasun sistema krisi batean sartuta dagoela bete-betean, alde batetik zerbitzuen kalitateagatik eta horretan ikusi dugu, eta beste alde batetik langileen baldintzak ez direlako onak medikoen kasuan eta baita beste langile guztien kasuan, ez? Orduan, importantea da bi gauza hauek elkarrekin ulertzea eta jakitea, langileen baldintzak hobetzen badira, zerbitzua ere hobetuko dela eta orokorrean gizarte guztiaren ongizatea hobera joango dela ere bai, ez? Eta ulertzea, langileek eskatzen dituzten hobekuntzak gu guztion bizitzan eragina izango dutela azkenean.
Pixkate, eske Martxeloke esan duena, ez naiz nohartu ni ere, eta egia da, oso garrantzitsua iruditzen zaidala esklusibidadearen, eskakizun hori ze badago nahi politiko bat ere hori mahai gainean jartzeko, ez? Eta akaso korporatibismoak nolabait ere, hor oztopoak jartzen ditu, eta uste dut garrantzitsua dela, ez? Ze oro har, hemen aipatzen ari garen bezala, osasun sistemaren kalitatea hitz egiten ari bagara, noski horrek ekarri behar ditu eskubide batzuen aitortza, baina baita ere, ez? Zenbait bete behar edo zenbait oinarrizko printzipio ere nik uste markatu behar dituela, eta hori da medikuen jardunaren printzipioa eta lehentasuna, ez, izan beharra duela, sistema publikoan jarduten duten enean, hori izan behar duela, ez, eta hor uste dut esklusibidadearen faktore hori oso kontutan hartu behar dela, ez. Garrantzitsua iruditu zen, Martxelok aipatu dut, eta uste dut askotan igual ez dugula aipatzen ohiko konbertsazioetan, baina oso kontziente garela badagoela ere errealitate hori zenbait sektoretan edo zenbait medikuren artean, ez guztiak noski, baina bai. Hor, korporatibismari dagokionez, ez dakit okerrez banago entzun izan diete medikuei, gertatzen zaiela noski, egiturari dagokionez, medikuak gutxiago direnez, erizainak gehiago direnez, askotan edo eta ausiliarrak ere gehiago direnez, erizain eta ausiliarrek talde handiagoa osatzen dutenez, orduan beraiek gutxiengo batean gelditzen dira. Pixkat, hori nik entzun izan diet, nire inguruan baditut medikuren bat edo erizainen bat. Badago injustizia puntu bat, ez? Prestigioak ere ekarri du askotan bestelako lanbide batzuk edo bestelako, osasun sisteman egiten duten bestelako sektore batzuk edo ezak nola deitu, ez, rango batzuk nolabait ere gutxietsi, ez, eta uste dut hor ere aitortu behar dela denek daukatela euren funtzioa eta osasun sistemak ongi funtzionatzeko denen beharra dagoela, ez? Bai, eta gutxi dira, baino gelditzeko aukera daukate, sistema guztia gelditzen ari dira gero baten bidez, ez, beraz badaukate ere beraren negoziaziorako almen hori, ez, baina nahi egia esan eta sindikatu medikoa delakoa nahiko jarrera kezkagarriak ditu, handi bat, gai askotan, ez, zentzu horretan gaia komplikatua da eta ñabardura asko izan dezake eta orokortzea behar da lehen esaten nuen bezala injustua da, baina egia da mai gainean horrelako aldarrikapen batzu jartzea behintzat kezkagarriak itun zaizkit, ez? Eta zentzu horretan uste azkenian ez dakit kontzeptu basiko batzuk baditugu eta lan hitzarmenak horretarako daude dituzten gabezi guztiekin eta horrelako sektore bati sektore bat lehenestea, ez dakit, kezkagarria izan diteke, zergatik ez beste esparru batzuetan ere antzeko jarrerak izan, zergatik fabrika batean langileek konbenio bat izan, zergatik eta bestaldetik ingeniariek zergatik ez dakaten beste bat, ez horrelako badakit ez dela egoera berdina eta ñabardura asko egon daitezkela, baina kontzeptu bera ere banerit, kezka sortzen zait, eta uste dute hori ere esan beharra dagola, behin eta berriz esan da, kontatu dizkiguten lan baldintzak ez direla onargarriak eta hori konpondu behar direla, ez bakarrikan medikoak direlako, baizik eta langileak direlako ere. Ez, kontu interesgarria da, eta adibidez, ni pentsatu nuen egun hauetan, ere greba orokorra izan genuen egunean, bat egin zuen sindikatu medikoak bere greba hastea deitu zuen egunarekin, eta sindikatu honek lanbidarteko gutxieneko soldatari dagokionez, ez dute zer aipatu, eta, pixkat hori ere kontuan hartzeko zertzeladak badira. Alaia, ez dakitzuk nola ikusten duzun, aipatzen gabiltzan hau? Bai, aipatu zuen, hori ez, medikuetaz gain, beste langileek, osasun sistemako beste langileen baldintzak ere, zaindu behar direla, eta onak izan behar direla, ez, eta beraien aldarrikapenak ere kontuan izan behar direla, baina, klaro, askotan medikuen kasuan pentsatzen dugunean, pentsatzen dugula edo ikusten dugula beraik almen gehiago daukatela edo sistema horren baitan, ez? Baina erizainen kasuan, esate baterako, erizainak ez badaude eta beraiek egiten duten lana inork ez badu egiten,
baita ere sisteman gabeziak egongo dira, eta, baita ere erizainen kasua aipatu dut, baina ere bai, ez dakit, garbiketako langileak ere funtsezkoak dira sistema kalitatezkoa izan dadin. Beraz, medikuen aldarrikapenak importanteak dira, baina ez dira bakarrak, ez? Goizeko 10 gutxi pasata, adi gabiltza gaurko egun honetan ertzaintzaren bueltan izango diren hauteskunde sindikalei buruz. 7.482 agente daude botoa ematera deituak, eta hauteskunde hauek balioko dute jakiteko ea Euskal Autonomia Erkidegoko poliziek lakuarekin hitzarmena adostu zuten Erne Esan eta Sipe babesten dituzten, edo akordionekin kritiko agertu ziren Euspel eta Ekos, azken sindikatu honetan bildu omen dira, ertzaina zen lutxa taldeko kide gehienak, eta dozin kasutan sindikatu guzti hauek ukatu dituzte azken urtetan ertzaintzari egotzitako gehiagikeriak eta oro argo mazko pilotak edo taserrak exigitzen ari dira. Bai, ez duk esan bezala guztira, 7.482 agentek gauzatu halko dute gaur botoa emateko eskubidea. 1.456 Araban, 3.888 Bizkaian, 2.128 dira Gipuzkoan. Azken 2 hamarkadetan Erne izan da boto gehien jaso dituen sindikatua, eta gaur egun 22 ordezkari ditu, ondoren Esan dator 20 ordezkarirekin, Euspelek 10 ditu, Sipek 7 eta Elak beste 4. Baina, hauteskundeok ez ustekoren bat ekarrezakete egia esan. Roberto Seijo jada ez dago Erneren buru, eta ertzaintzaren barruan 2 mugarri gertatu dira azken 4 urteetan. Ertzaina zen lutxa, talde asindikal delakoaren sorrera 2023an turraren hasiera bera kolokan jartzera heldu zena, eta 2025an sinatutako akordioa Euspelek kritikatutakoa. Nahikoa da gogora ekartzea Euspelek eta ertzaina zen lutxa taldeak traidore deitu zietela Erne Esan eta Siperi lakuarekin urtean 4.200 euroko gutxeneko soldata igoera sinatzagatik, 450 euro gehiago hilean 2028ra begira. Plus puztuek eragindako igoera gainera, Gabonetako diesen kasuan esaterako 257 igo dira. Soldatu betzeaz gain, segurtasun sailak BMW i-Xabat modeloko 300 auto berri ere bai, hori da, BMW i-Xabat modeloko 300 auto berri erosi dizkio. Ertzaintzari 24 milioi euroko aurrekontuarekin 70.085 euro auto bakoitzeko, Next Generation Funds Europarren kontura gainera. Lanean hobekuntzak izan diren arren, giro txarrak dirau ertzaintzaren barruan, eta azken hilabeteetan mobilizazioak egin dira agintarien ustezko epeltasuna salatzeko. Izan ere, sindikatu batzuek, Esanek adibidez, gomazko pilotak berreskuratze eskatu dute, hain zuzen ere Inigo Kabakas eta Rosa Zarraren heriotzak eragin zuten material berbera. Eta aipatuko dugu, gehiagikeri hoiei dagokienez, erasoa burutu zuen ertzaintza identifikatu ezin dela argudiatuta, epaileak Amaia Zabarteren kasua itxi ostean, egun hartan bidegabeko biktima bat egontzela onartu du Bingen Zupiria segurtasun sailburuak, baina auzitegiek ebatzitakoa errespetatu behar dela dio. Hain zuzen, epaia publiko egin denetik lehen aldiz hitz egin du segurtasun sailburuak, kasu honetan zer irratikatean. Lo que sí quiero decir es que, efectivamente, creo que la familia en esto tiene razón, y también lo dice expresamente el auto de la juez que ha decidido archivar el caso, que se produjo una víctima injusta en aquellas 2 horas que duraron los incidentes en torno al partido entre la Real Sociedad y el Paris Saint-Germain. Zupiriak dio egun hartan eskar batzuen bidegabeko biktima izan zela Amaia Zabarte epaileak berak onartu bezala bere autoan. Baina epailea da, era berean, ebatzi duena ez dagoela modurik jakiteko buruan kolpatu zione ertzaintzaren foan jaurtigai bat izan zenik, ez da buruan ostikorik eman ziotenik ere lurrera erori zenean, heldu zizion irudietan alakorik baieztatu ezin delakoan. Yo no soy quien para juzgar ni lo que se ve en el vídeo, ni para juzgar la actuación de nadie. Creo que uno de los pilares de la justicia es la presunción de inocencia de todo el mundo hasta que se demuestra lo contrario.
Balorazio bat eskatuta epaia, Zupiriak esan du berez dela inor halakorik egiteko eta beti mantendu behar dela errugabetasun presuntzioa. Beste bi emakumek gutxenez salatu zuten egun hartan kolpatu ekin zituztela edota foam jaurtigaiekin jo. 2025ko martxoaren bostean Reala eta PSG-ren arteko partidaren atariko ertzaintzak hainbat aldiz kargatu zuen herritarren aurka haien arabera zaletuek hasitako liskarrak baretzeko. Zale askok ukatu zuten halakorik eta liskarrak ertzainen neurrigabeko eskuartzarekin hasi zela defendatu dute beti. El procedimiento judicial aún no ha acabado. La familia tiene todo el derecho del mundo, si no está de acuerdo con ese auto, a recurrirlo ante la propia juez, también ante la Audiencia Provincial de Guipúzcoa, y si consideran que pueden y deben ir más allá, pues también están en su derecho. Edozein kasutan, eta entzun duzuen bezala, Zupiriak azaldu du elegitea jardakiokela epaiari eta familiak horretarako eskubide osoa duela. Bastante claro que la verdad es la que es y que yo creo que la jueza lo verá y seguiremos con el procedimiento. Eta Zabartek berak argi utzi zuen epai ezagutu eta berehala borrokan jarretuko dutela. Hain zuzen, aipatuko dugu, hauteskunde giro honetan etorri dela Amaia Zabarteren kasua eta hemen gurean naiz irratean ere bingen Zupiriak ertzaintzaren gehiegikeari kasuei dagokionez gogora ekarri zigun, aipatu genituen hainbat kasu eta kasu guzti horiek judizializatuak daudela eta justizia badela halako egoeren berme, baino berak ere esaten du bera ez dela inor ertzaintzaren jarduketei buruz ebaluaketak egiteko, baino ezakite pixkate ondorioztatu dugun gauzetako bat hemen gure artean ertzaintzari buruz ere hitz egin izan dugunean, noski hor aipatzen baldin bada justizia, ezakite ematen du justiziaren esku utzi dela polizia agenten autokontrola eta bingen Zupiriak gurean ere esan zigun. Ertzaintza bera gorputz jerarkizatu bat dela. Orduan, non gelditzen dira, gorputz jerarkizatu horren agintariak, arduradunak eta baita ere irakasleak izan direnak. Zenoski, hor ondorioztapen azkar bat eta simple bat da, besterik ez, baina ertzain batek gaizki egiten baldin badu eta hori justiziara joaten baldin bada, hori zergaitik da, ertzain horrek ez dituela behar besteko ezagutzak, ez dakielako nola jardun, ez dakit ondorioztapen honetara ere algintezke akaso, ez dakit zuen nola ikusten duzue autokontrolaren, ertzainaren autokontrolaren egoera. Bada eztabaida bat murgildu beharko gilantakena ere bai, Martxelo? Bueno, ez da kasu bakarra izan, Amaia Zabarterena, eta uste zoritxarrez errepikatzen direla horrelako egoerak, Bilboko gaztetxean, Errekaldeko gaztetxean, eta hainbat kasu hau aipaga genitzazke, ez da gauza isolatu bat Amaia Zabarteri gertatu zaiona. Gero justiziaren eskuetan uste dituzte gauzak, baina egia da ertzaintzak eta lakoako gobernuak ez dutela asko kolaboratu justiziarekin, Amaia Zabarteren kasuan. Azkenean behartuta aurkeztu zituzten grabazioak eta horre gauzak argitzeko borondatea baldin badago, ez dute ere hori erakutsi, ez? Eta ni uste azkenean ertzaintzarekin arazo badagola eta ez dakit, zoritxarrez horrelako kausuak errepikatzen dira eta hori bideratzeko, hori konpontzeko, hori arautzeko nahiko gabezia ikusten dut nik, ez da eraginkorra, alakoak horra arazo badauka eta alakoak horri ez dio heltzen behar den moduan, ez azkenean ere paien justiziaren eskuetan ustearena, pixkat eskuak garbitzaren irudia ematen du, eta justiziaz ere aritzen balin bagara, suposatzen da justiziaren helburua biktimei laguntzea edo esan dituzten kaltea konpontzea izango beharko litzatekeela, ez. Eta kasu honetan ikusten dugu beste behin Amaia Zabarteren kasuan hori ez dela bete. Hori ez dela bete eta azkenean hor justiziaren jarduerak ere beste injustizia bat ere sortu duela. Eta azkenean ikusten dugu alde batetikan justiziaren gabezia eta beste batetikan ertzaintzaren edo lakuaren gabezia hor daukaten arazo bat konpontzeari ez diotelako heltzen. Alaia? Alaia bai?
bai, barkatu. Zuten da, ez? Aurrera, bai, mesedez. Bai, bai, hori, Martxelok aipatu du, ez? Argi dago ertzaintzaren barruan arazo bat dagoela, Amaia Zabarteren kasua estelako kasu isolatu bat, eta arazoa sistematikoa dela esan aldugu, eta ezin da, bueno, justiziaren eta epaile baten edo epaile batzuen eskuetan ustea, agenteek edo ertzaintzak hartzen duen norabidea bidezkoa den ala ez erabakitzea, ardura beste norbaiten gainean ustea dela ez. Eta argi dago, epaile batek epaile batek hartzen duen erabakia kontuan hartu beharrekoa dela eta importantea izan behar dela, baina kasu askotan justizia sistema ez da bidezkoa ez, eta ez da justua. Beraz, ezin da gauza bakarra izan hori bideratzeko edo erabakiak hartzeko zentzu horretan, beraz, ertzaintzaren barruan eta segurtasun sailaren barruan ere eskua sartu behar da, eta arazo honi konponbide bat jarri edo beste modu batean, eraginkorragoa den beste modu batean gaiari helduz, justizia askotan ere gainera oso motela da, eta horretan ezin gara heldu, ezin dugu bakarrik justiziak hartzen dituen erabakia kontuan hartu, ez dugu soluzio eraginkor bat topatuko horrela jartuten badugu. Iraia. Bai, ez, lehen galdetzen zenuenean pixka eta autokontrolaren gai horri buruz ez, eta uste dute jarri duzula adibide bezala Bingen Zupiriak berak hemen aipatu zuela, ez, oso gorputz jerarkizatua dela ertzaintzarena ez, eta indar poliziale gehienak alaxi izaten dira, eta ni gehituko nuke jerarkizatua eta aldi berean oso botere duna edo botere handia duena edo influentziarako gaitasun handia duena beste botere eremu batzuetan, ez? Eta horrek badauka bere eragina eta ez da kasualitatea, ez? Hor badago egiten ustearen ezakit parte bat edo ikusi nahi ez izanaren parte bat, ez? Eta iruditzen zait pixka bate Amaia Zabarteren kasuari lotuta, baina Martxelok ondo esan duen bezala ez da bakarra eta ez da lehenengoa. Pixka bate Bingen Zupiriak egindako adierazpen horiek, ez? Pixka bate bai eskua garbitu edo zurikeria punto handi bat badaukate, ez? Bai, onartzen dugu egoera bidegabe baten biktima izan dela, baina gero utzi dezagun justiziak erabaki dezala, ez? Hemen badago arazo bat ertzaintzaren muinean edo barruan aspalditik datorrena, eta pixka eta hauteskunde hauei begira ere sortu den egoera eta azken urteetan ikusi ditugun egoera horiek eta nabarmentzen hasiak diren joera nahiko kezkagarriak, ez? Ez dute hobetzen hor dagoen egoera eta hor dauden gabezia horiek, ez? Orduan, noiz arte egongo garen hitz egiten beste kasu bat etorriko da, eta pixka bat ez kasualidadez, kako txartean noski, beti dago oztoporen bat, azkenean kasu hauek argia ikus dezaten, eta benetan gaizki egin duenak, ordaindu dezan egin duenagatik, eta ardurak eskatzeko ere indar polizial horretako jerarkia horri, ez? Uste dut hor dagoela arazo nagusia eta dagoela egiten uztearen parte oso handi bat. Horra ipatu duzu kontzeptu oso garrantzitsua da, boterearena zen justu gertatzen dira noiz behinka jasoera deigarriak eta galdera asko sortzen dituztenak, bi hemen idatziak ekarri ditu lehendikan, oraindikan ere ezakigula Arkauten Mirendo Baranekin zer gertatu zen, pasaden asteko greba jardunaldian ikusi genuen ertzain batek bere uniformean Espainiar bandera zeukala, jerarkizatua den gorputz baten eta uniformatua den gorputz batean, jasoera zalantzagarria, galderak sortzen dituen kontua da. Orduan, ikusita alako noizbeinka sortzen diren jasoera hoiek, galdera da, eta boterean hor dauka, ezta? Bai, eta hein handi batean arazo bat sortu zaio Lakuako gobernuari ertzaintzaren barruan, eta badirudi
horri heltzeko ez daukatela, ez dakite borondate politikorik, ez? Egia da soldatak igo dizkiotela beste langile publikoei baino askoz ere gehiago, eta pixka bat ez dakite egoera hori baretzeko asmoarekin egin zutela dirudi, ez? Eta egia da, geho ikuste ditugula horrelako jarrerak oso bortitzak direla, eta egia esan ez dakit ikuspegi polizial batetik ere gauzak ez direla ondo egiten ari. Osea, Gasteizko falangearen manifestazioa horri ez da ikusi, ez dakit, gauza tekniko baten ikuspuntutik segurtasuna bermatu behar dugu, liskar badago beraien ikuspegiaren arabera eta bi aldeak banatu behar ditugu, hori ez duten ondo egin. Europako ligako edozein partidan zaletu berezi batzuk etortzen direnean, ja daukagu izugarrizko montajea, naiz eta Iria itxi, Bilbo itxi, Donostia itxi berdin da, izugarrizko montajea egiten dute poliziaren segurtasunaren aitzakiarekin, eta gero hori ez da ondo bideratzen, ez? Ni uste zentzu horretan ere, azken finean, horrelako jarrerak onartzea ere, ikuspegi polizialetik, ikuspegi zerbitzu publikoaren ikuspegitekan ikusita, ni uste herritarrei ez dietela zerbitzu on bat ematen ari. Eta horretan ere, askotan esaten dugu, zerbitzu publikoak direla ongizate estatuaren oinarri bat, zentzu honetan ere izan beharko litzateke, eta ni uste guzti honek izugarrizko arazo bat sortzen ari dela, eta zerbitzu publiko baten kalterako ere badela. Zerbitzu hori ez da ematen, eta zerbitzu hori ematen ez den aldi berean ere, bihurtzen ari da, oraiu oso mezu arriskutsuena, segurtasunaren izenean nolabait ere herritarrei helarazten zaie segurtasuna eredu konkretu bat, beti ere jomugan kolektibo berdinak jarrita, eta pixka bat hori, nik uste badagoela gizartearen parte bat kontziente dena hortaz, baina badauka ere arriskua, nolabait ere radarraren azpitik pasatzen diren, egunerokoan pasatzen diren mezuak direla, beti, gaizkileak beti hainbatzuk dira, edo kolektibo konkretu batzuk dira, eta zerbitzu publiko hori, segurtasunari lotutako zerbitzu publiko hori eskaintzeko eredu bakarra dago, pixka bat, gaizkileen kontra borroka egiteko zera mezu horrekin, eta uste dut hori ere oso arriskutsua dela, eta hori ere ematen dela interes eta botere politiko eta ekonomiko batzuk daudelako horratzean. Alaia, zurekin amaituko dugu. Bai, segurtasunaren diskurtso horrekin, poliziaren, diskurtso horrek poliziaren autoritarismo jarrera elikatzen du, ez? Gainera, Iraiak aipatu du, beti kolektibo berdinen kontra edo beti kolektibo berdinak señalatzen dituen diskurtsoa da segurtasunarena, eta horretan nolabait horri helduz poliziaren jarrera batzuk justifikatu aldira, eta justifikatu aldirenez, igual areagotu eta normalizatu baita ere. Beraz, ez dakit, buelta bat eman behar zaio segurtasunaren inguruko diskurtso horri, eta, noski arrazakeria alde batera utzi, ez? Eta beste alde batetik, segurtasun horren defentsan edo poliziak daukan paperari, ez? Eta hori beste modu batean heltzea, eta azken aldian izan ditugun kasuak esate baterako, Gasteizko falangeko manifestazioan gertatutakoa, edo Amaia Esbarteren kasuak, edo beste kasu batzuk, horrelako gehiagorik ez gertatzea, edo zerbait sistematikoa izateari usteko neurriak hartzea, ez? Hemen txan utziko dugu analizi maila, goizeko 10 heldu direla, Alaia Sierra, Martxelo Diaz eta Iraia Oiarzabal. Mila esker gurean izategatik. Goizeko 10 dira, 24 erakunde memorialista batu dira Martuteneko espetxea memoria historikoaren leku izendatzeko eskatzeko Eusko Jaurlaritzari eta Donostiako udalari egindako eskaran
eraisketa heldu aurretik elementu esanguratsuak gordetzea eta giza eskubideen urraketak ikertzea ere eskatu dute. Lander Martinez, egunon? Egunon, Pegi, eta egunon, entzule. Euskal Herriko 24 erakunde memorialista elkartu dira Martuteneko espetxearen etorkizunari lotutako eskaera bateratu egiteko. Prentsa agiribidez jakinarazi dutenez, Lakuari eta Donostiako udalari eskatu diete Gipuzkoar hiriburuko kartzela memoria historikoaren leku izenda dezala, 9/2023 legeak ezarritako baldintzak betetzen dituela argudiatuta. Gogora ekarri dute Martuteneko espetxea 1958an inauguratu zela eta 78 urteko ibilbidearen ostean laster utziko diola preso berriak hartzeari. Aurreikuspenaren arabera eraikina eraitsi eta eremua berurbanizatzeko asmoa dute. Testu inguru horretan sinatzaileek nabarmendu dute kartzela errepresio frankistaren adierazgarri nabarmena izan zela. Izendapena eskatzeaz gain, erakundeek Lakuari eta Donostiako udalari eraiketa prozesuan elementu adierazgarriak gordetzea eskatu diote, sarrera edo garitak besteak beste sortutako mina eta egia historikoa ahalik eta gehien errespetatuz. Bestalde udalari eskatu diote azterlan sakon bat susta dezala espetxean izandako giza eskubideen urraketa larriei buruz, bereziki torturaren auzia azpimarratu dute eta datuak biltzeko diote Kriminologiaren Euskal Institutuari. Bestalde, Donostian ere Kutxa Fundazioak Kutxa Espazioaren itxiera berretsi du 25 urte zaur eta familientzat zabalkunde zientifikoaren erreferente izandakoa. Erakundeak azaldu duenez, langileak tabakaleran birkokatuko ditu. Donostiako Eureka Museoa urteluzez Kutxa Espazioa bezala ezagutu denak bere ateak itxiko ditu hilabete honen amaieran 25 urteko ibilbidearen ostean. Kutxa Fundazioak asteazken honetan berretsi du albistea, naiz eta 2021etik jakina zen proiektuaren amaiera. Jada 2021ean museoaren itxierak zeresana eman zuen, honen arrakasta zela eta erabakiak eztabaidak eragin zituen sare sozialetan. Kutxa Fundazioak jakitera eman duenez, 2027an zabalkunde zientifikorako espazio berri bat irekiko dute, Atenea deiturikoa Donostiako tabakaleran. Erakundeak proiektu hori ezagutza ekosistema berriaren ardatza izango dela berretsi du, divulgazio eredu garaikideagoen eta gizartearekin lotuagoen bidez hainbat disiplina, sormen eta pentsamendu kritikoa integratzeko bideratua egongo dela gaineratuz. Eureka Museoaren itxieraren arira Kutxa Fundazioak azaldu du etapa baten amaiera gisa ulertu behar dela eta ez museoaren leku aldaketa soil baten gisa. Mende laurdeneko ibilbidearen ondoren, komunitate zientifikoko kideek ez dute begionez ikusi Kutxa Espazioaren itxiera eta Euskadiko Zientziaren Museo Nagusia desagertzear dagoela salatu dute. Change.org webgunean sinadura bilketa bat egin dute. Horrez gain, museoaren klausura gelditu eta eskuartze publiko edo misto baten bitartez honi jarraitutasuna ematea eskatzen dute. Eta Euskal Herritik kanpo, OMS Osasunaren Mundu Erakundeko zuzendariak bere kezka agertu du Kubako osasun egoeragatik irlak bizi duen blokeo egoeraren arira. Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak Kubaren gaineko presioa areagotu du blokeoetan petrolioa sartuz. Gogoan izan behar da Nazio Batuen erakundeak neurri hori zuzenbide internazionalaren aurkakoa dela adierazi zuela. Tedros Adhanom Ghebreyesus, OMSeko zuzendari nagusiak bere kezka agertu du Kubako osasun egoeragatik. Isa sare sozialaren bitartez, adierazi duenez, naiz eta Kubak zerbitzuen pertsonen osasunaren eta horiei eusten dieten zerbitzuen alde elektrizitate hornidura berez hartzeko egiten dituen aleginak ikusten dituen, hornidura elektriko eta egoera geopolitiko ez egonkor baten menpe ezin direla geratu salatu du. OMSeko arduradunaren esanetan, urritasun energetikoa arazoak eta zailtasunak eragiten ari da Kubako ospitaleetan, lerrialdi zerbitzuak eta zainketa intentsiboak behar bezala mantentzeko. Azken hilabetetan milaka zirugia atzeratu behar izan dituzte, besteak beste minbizia duten pertsonei eta erditzear dauden emakumeei eraginez. Ohartarazi duenez, elektrizitate faltak ekipo medikuak erabiltzea eta txertoen hotzkatea mantentzea eragozten du. Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak Kubaren gaineko presioa areagotu du 2026ko hasieratik zigor sistemari petrolio blokeoa gehituz, Nazio Batuek nazioarteko zuzenbidearen aurkakotzat jotzen duten neurria. Politika horrek argindarraren ekoizpena geldiaraztea behartu du itzalaldien krisiak gore eginez eta oinarrizko produktuen horniduran eragiteaz gain. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoan ez dugu aparteko gertakaririk nabarmentzeko Euskal Errepidetan lasaitasuna gailentzen da. Uneotan, bestalde gaurko eguraldiaren berri Iker Ibarluzea lankideak emango digu. Giro kaskarrerekin jarraituko dugu ostegun honetan eta negu tankeratxo bat ere hartuko du. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek beti ere trinkoagoak izango dira ipar isurian,
Bertan gainera zaparrada giroa nagusituko da, goiz partean sarri xamar botako du eta tarteka bizi botako du, bereziki mendi inguruetan. Araba eta Nafarroa erdialdera ere euri pixka bat pasako du, baina askoz gutxiago botako du eta orokorrean lurraldearen hegoaldean, Araba hegoaldean eta Nafarroa hegoaldean ateri eutsiko dio. Arratsaldean euria bereziki Kantauri erxurialdean, baina ekialdera mugatuko da, hau da gehien bat Bizkaia ipar partean botako du. Ondoren, batez ere Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean, hor euri gutxiago izango da eta hego isurialdean. Nahiko ateri utziko dio, gau partean ordea berriro ere ipar isuri osora zabalduko da euria. Haizeak ipar mendebaldetik joko du goizean, arratsaldean ipar tenteagoa izango da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, bat zeropetik eta 8 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz beheraka jarraituko dute eta giro hotza izango da, ipar isurian, orokorrean 8 eta 12 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurian 5 eta 13 gradu bitartean, temperatura maximoetan hotzenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eurtuko dira eta altu xamarro den lekuetan, altuenak aldiz herriberan, eta elur mailak ere bera egingo du eta orokorrean 1000 metrotik gora botako du, naiz eta lurraldearen mendebaldean zertxoet goraxeago botako duen. Gauzi hauekin geldituko era, eskerrik asko Lander. Gero arte. Eta jon horretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Iñigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Egunon, zer modu zaudete? Egunon, Peli. Tira, hobeto egon gara, baina okerrago ere bai. Hortxe utziko du. Ezakit, bazpare ez dute gehiago galdetuko orduan. Galdetuko dut, ea zer aipatu behar duzuen gaurko saio honetan. Bai, tira, batetik Garazika Estainorekin abiatuko dugu saioa, korrikaren jarraipena egiten egunero bezala, eta, etxe honetan hainbat ordutegitan gertatzen ari den bezalaxe. Noa Gaztainagak crossover jaialdiaren inguruan hitz egingo digu, eta Sara Azurza ediziontako nolabait berrikuntza da, ikusle gonbidatua atala, eta arekin telefonoz ariko gara, telesaien kulturaren inguruko jaialdi honen xehetasunak ezagutzeko. Iruñetik etorriko dira Goiuri Irauli elkarteko kideak gainera. Bai, Antxe Gaztelupko plazako laugarren zenbakian dute beraien lokala, euskalduntzeko hiria bereziki familiaren ikuspuntutik. Eta barkatu Aldo Mendez kontalari eta musikari kubatara ere bigarren kafe hartzen izango da gurekin. Borte batzuk pasa dira lehenengo kafe hartu zuenetik, eta hau jaialdiaren baitan kontalari kubatararekin ariko gara, baita Isabel Agirre Saroberekin, nolabait belaunaldi ezberdinak batu ditu, ahozkotasunaren bidez, eta tira, gurean izango ditugu biak gaur eguerdiko 12etarako bideo horretan. Osongi, badia hongo gara orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, bihar ere bueltan izango era. Bihar ostirala, ondo segi, aio! Naiz irratia.